Arratsaldeon, goeie midak masana abuino, sabuna, lumela, gaur maiatzak 25 Afrikaren mundu eguna da. Ospakizuna 1973ko maiatzaren 25ean hasi zen. Afrikako estatuetako 32 buruzagi Addis Abeban bildu zirenean Afrikako Batasunaren erakundea osatzeko. Gaur egun Afrikako Batasuna dena. Egun hori garrantzi handikoa izan zen, beraz, egun ofizial izendatu zuten. 60 urte pasa dira egun hartatik, beraz, ospakizun potoloa izango da urtengoa. Aurten, gure Afrika, gure etorkizuna lelopean, Afrikako Batasunak bere 55 kideak azken urteetan lortutako arrakasta eta mugarri nagusiak erakustera bultzatzen ditu. Baina baita, herrialdek aurrez aurre dituzten erronkak ezagutzera ere. Horretarako sortu zuten Agenda 2063, The Africa We Want plana, Panafrikarren batasunaren autodeterminazioaren askatasunaren, aurrerapenaren eta oparotasun kolektiboaren aldeko bultzadaren adirazpen zehatza. Horretarako dio erakundeak beharrezkoa da lehentasuna ematea garapen sozial eta ekonomiko inklusiboari, integrazio kontinentalari eta regionalari, gobernantza demokratikoari, bakeari eta segurtasunari besteak beste. Etorkizunera begirako plan horretan, toki garrantzitsua hartu du AFSAk, Afrikako Espazio Agentziak. Duela hilabete batzuk sortu zuten, urtarrilean. Afrikako Espazio Agentziak, AFSAk, kontinentean urtero 20.000 milioi dolar mugitzen dituen eta 19.000 pertsonari lana ematen dien sektorea dinamizatzea du helburu. Bere egitekoa ez da beraz sateliteak eta espaziontziak garatzea. Politika horiek bultzatzea baizik, ikuspegi global eta afrikar batekin. AFSAk ez ditu Afrikako herrialdeetako agentziak ordezkatuko, baizik eta euren planak koordinatuko ditu. 2022ko Space in Africa dokumentuaren arabera, kontinentean 31 herrialdeetako 272 konpainia ari dira lanean espazioa demokratizatzeko. Industria hori enpresa pribatuek osatzen dute neurri handi batean. Science aldizkariaren arabera, azken 10 urteetan, 2012tik 2022, 54 satelite afrikar jaurti dituzte, 13 herrialdetakoak. Kasu gehienetan nanosateliteak dira, telekomunikazioetara bideratuak. Adibidez, Keniako Simba, Parke Nazionaletan animalia basatiak geolokalizatzeko aukera ematen duena. Edo Ruandako Izierekezo, urruneko errisketako ikaslei interneterako sarbidea ematen diena. Azken honen izena, Kibulakuko Pierre Nkombo herri txikiko aurrek aukeratu zuten, eta Kin Ruanda hizkuntzan ikuspegia esan nahi du. Kibuko aurrak bezalaxe gu ere espaziora begira jarriko gara. Izan ere gaurko egunez 1961 John Fitzgerald Kennedyk Amerikako Estatu Batuetako presidenteak Apollo programa iragarri zuen. Gizakia ilargira eramango zuena. Eta gaurko egunez 2008an NASAren Phoenix zunda Marten lurreratu zen. Hainbat herrialdek osatutako programa baten baitan egin zuen, planeta gorrian aztarna biologikoak bilatzeko. Phoenixen Marten ura zegoela baieztatu zuen, baina oraindik ez dakigu ea norbait bizi den edo noizbait bizi izan den bertan. Non galtzen da Orion, zure mapa galaktikoan, dena prestau agurra zalantza, eta
baten zehazki ez dakit, baina espazioan jendea bizi dela badakigu, Skywalker familia, Obi-Wan Kenobi, Palpatine, Padme, Han Solo, Chewbacca. Gaurko egunez, 1977an estreinatu zuten Star Wars sagako lehen pelikula. Star Wars, laugarren atala, itxaropen berria. Ez dut segula ulertuko ze film horien kronologia. Laugarren atalarekin hasi zen saga. Eta 2 hamarkada beranduago lehenengo atala izeneko pelikula estreinatu zuten. Hazen olako zora bioa. Ai, txika, ez zara batere Star Wars friendly, Inigok esan dizu eta arrazoi Goiuri, Star Wars aleak aserretuko zaizkizu, Ze gaur ez da horretarako egunika proposena. Gaur maiatzak 25, arrotasun frikiaren mundu eguna da. Zorionak, friki, berezi, xelebre, geek eta pertsona bitxi guztiei. Afrikaren eguna, arrotasun frikiaren mundu eguna eta zozketen eguna. Bigarren kafean gauzak binaka egitea gustatzen zaigu, horregatik 2 zozketa ditugu martxan, bakoitzan 2 sarrera bikoitz jokoan. Zai bat dauka barrenean, amapolek baretu eitxan naute, bizik naute, izarrazen naute, amapolek baretu eitxan naute, bizik naute. Lehenengoa, Txika Sobresaltok eta Sara Zurzak bihar Azpeitiko San Agustin kulturgunean eskainiko duten kontzerturako. 2 artista puskauen abestietatik zein dituzuen gustukoen galdetu dizuegu. Eta parte hartzaileen artean egingo dugu zozketa. Eta Gari eta Maldan Bera taldeak bihar eskainiko du Bilboko BBK Aretoan kontzertu oso berezia Gariren azken hamarkadetako abestiekin. Gozatu eder hartzeko aukera izango du, bertaratzen denak eta guk 2 sarrera bikoitz ditugu gure Instagramean parte hartu dutenen artean zozkatzeko. Azken minutuak dira, beraz gure WhatsAppera edo gure chatera ere bota zuen mezutxoak. Ba hoixe, olentzero baino eskuzabalagoak garela, bibagu. Eta hori bakarrik ez izango, jena? Ez, gaurko programan kafe utxe hartuko dugu Xabin Fernandezekin eta bere lan berria ezagutuko dugu barrutik. Eta Xabi Tolosarekin ariko gara, frikikerietan ere. Tipo egokia da gaurko saioan gurekin aritzeko Madriletik egingo dugu berarekin konexioa. Arrotasunaren mundu eguna da eta berarekin topo egin behar genuen. Kontatuko digu ea zer gertatzen den lagunak elkartzen dituzunean afaloste batean. Maiatzak 25 ditu gaur eta osteguna da, dantzan behar genuen dagoeneko ongi etorri, naiz irratian zarete bigarren kafean. Ben, horrengo bueltarekin egingo du dantza. Zuekin, Jaun Andreok, Oiana Maritorena, jende andere flamenkoa. Atxaleon, takaton! Zuekin, Jaun Andreok, Goiuri ezeiza Arandia andere bakeroa. Cowboya, naiz! Kau gela izango zea? Cowboy, ez, ni cowboy izan nahi dut. Bale, hemen bakoitzak aukeratu arrozen nahi duen izan. Hori ba. Cowboy! Yeehaw! Welcome to the second coffee! Thank you. How are you doing? Thank you, Sheriff. How do you feel? I'm good. Good, and are you ready? I'm ready, Boots. Ingeles traketxean izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 500 eta... 94. Garrena du? Bai. Arratsaldeak orain txilabak eta laurden, maiatzako 25, guiru, eta zuekin 11, 1000, milioi, edo zaretenak zaretela ongi etorri. Bigarren kafera, naiz irratian zarete. Amets, zatoz jadan igana,
Bai, zozketa bidozka guztuen artean egiteko, gaurko ez biharko eta etzirako, ez biharko ditugu, ez da? Nik ezagitzea astegunden gaur, osteguna da gaur? Inigo, biharko. Biharko, bai. Segituen egingo ditugu, baina lehenengo maite dutak, kontatu barrizkizpegu. Eta oian amaritorena genbe bada bila mets gaiztuak izaten maite dutekin. Zein zure maite dut oiana? Bai, pixka burua uste izaten da niretzat, beti zuek, hain gauza politiak esate dituzu eta hain ondo, beti esatetela, zesangoen gaur. Begira, simplea izango naiz. Gustatzen zaizkit agujetak. Wow. Dantza afrikarra egin ondorengo agujetak. Gaur aipatu dugu Afrika eta horra joan naiz. Holaxe izan da. Nik dantza afrikarreko ikastaro ezberdinak ditute, egia da aspaldi ez dudala bat egin, eta onartzen dut nik burua asko mugitzen dudala, eta hurrengo gunean izaten dudala horra lepoalde hontan, baina nola gozatzen dudan nik dantza horrekin izugarri, asko gustatzen zait. Eta maiteko nuke, eta buruan da erabilt, baina oraindik ez dut gauzatu, baina noizbait Afrikara bidaia bat egitea, eta bertan dagoen dantza eskolaren batean ikastaratxo bat egitea. Nire lagun batekin behar du dantan Afrikarako bidaia, bai, nahi baduzu berak dantza eskolaren bat edo topatzean dik, badu lagun bat Afrikara doan hau dantan. Esteriko, bai. Goiuri ez eizaran, diazu baduzu lagunik Afrikara joango den odera hontan? Bai? Bai? Jo, igual zure lagunak ere bila ditzake dantza eskolako janarentzat. Esango diot. Esango diot. Esai duzu, bai? Bale. Eta zein da zure maite duta, esai guzun berari ez guri. Nire maite duta da, bertso saioetan, eta bereziki bertso txapelketetan, amets hartzaiusek parte hartzen duenean, eta gai jartzaileak esaten duenean amets zatoz nigana. Beti, nire buruan abestia guazten da. Esan, gauza nahi dut zaizure maite dute, Goiuri? Oso na? Beti. Lehiaketa bakoitzean, txapelketa bakoitzean. Momentu horren zaiez, gai jartzaileak, amets. Zure maite duta izan da bertsolari baten parekoa, oso papateko tasunetik. Bai, Ze kantua atzeuen gidoien. Ez. Horrek esan nahi du erraietatik datorrela. Benetako maite duta da. Eta ez duzu izango beste maite duten bat, bai, hombre, banuen bat pentsatuta. Biharko. Ez que leku bat aipatu nahi nuen, baina enaiz sekula egon leku horretan. Baina argazkiak ikusi ditut eta nire maite dutak izan behartzuen, leku horretara joan nahi dudala. Ze gainera gertu dago, Ipar Euskal Herrian dago, baina esaten bali baizutze leku den, badakit zuri ere gustatuko zaizula, eta ni baino lehenago joango zarela. Ez esan. Beraz ez dizut esango. Sekretupean. Arre? Nola hasi garen? Nire maite duta gaur goizean eukitako konversazio bateraz gogoratu den lagunetan musikari bati, idatzi didalako, aizu, badakit esan zeniala ikusi nahi zuenala nire kontzertu bat, aztutan egoen, baina konturatu naiz gaur goizean jotzen dugula hau eta beste, eta gonbidatu nahi nizun. Eta idatzi bara izan dela lagun horri eskarrak ematen da esan ez ezingo dudala joan kontzertura, ze beste ensaio badaukat, larun batean nik badudalako beste kontzertu bat esan ezinekin eta bar, baina eskertzen ditut horrelako detaiak, eta ilusio berezia egin dit, duela bizpairu hilabete izan dago konversazio batetik, eta gogoa horreko batean ezin izan unjunda, gogoratu izana, izu, esan zen idan hau, eta eskertzen diot, eta zingo dut joan, hasi que beste batean joan berko dut. Agian beste joan gaitezke, esan daiteke nondan, ez?
Vale. Ba, igual, bai. Mikel Azpirozek niesen aretoan eskainiko du gaur kontzertua, Mikel Azpiroz triorekin, estatu batuetan ibili dira, Antxen Ando Neire eta Carlos Arantzegirekin, eta Islak diskoaren orkezpenan jarraituko dute, gurean izan genituen hemen bigarren kafean, hirukote formatu horretan gainera, eta egia esan oso gomendagarria, gainera kontzertua bada, esango dute musika este zikloaren barruan, eta hori errenterian eskainiko dute kontzertua, beraz inork animatu nahiko balu musika esteren webgunean ere bestelako kontzertuen informazioa baduzu, eta Mikel Azpirozen kontzertua gaur bertan izango dena. Baina kontzertuetaz ari garela, guk sarrerak baditugu bihar izango diren bi kontzertutarako. Batean Amets Zatoz Nigan abestuko dute, eta bestean berriz entzuten ari garen La Estrella kantu hau. Hantxe izango dira, kontzertu bikoitza izango da, eta guk sorrera bikoitzare badaukagu zuentzat, Sara Azurza eta Txika Sobresaltoren kontzertu hortarako. Eta bestia bukatu da? Bai. Baina ondoren, zein ator? Sara Azurza. Hombre. Azpeitien izango da kontzertu hau, San Agustin kulturgunean, arratsaldeko gaueko 10:00, Txika Sobresalto eta Sara Azurza. Guk bi sarrera bikoitze genituen, eta bi sarrera bikoitzoien garaiak ere baditu Goiuri. Bai. Instagrameko kontuak esango ditugu, ze izenak oraindik ez dakizkigu. Abildua Amaia Aritu eta abildua Mailegetx. Mailegetx, Amaia Aritu, zuek irabazle San Agustin kulturgunera. Zuekin harremanetan jarriko gara, zuen telefono zenbakiak behar ditugu, eta sarrerak prest egongo dira zuentzako. Eta aldiz, beste sarrera bikoitza dugu, BBK aretoan, bihar Gari eta Maldanberak eskainiko duten zuzenekorako. Eta sarrera hauen irabazleak nor diren ere konta dizazuekegu. Bai, pentsatzen nuen musika jarri bartzen nuela, eta edo danborrak edo horrela momentu tenso... Bueno. Tensoria dierazteko eta erakusteko. Nola bi genituen pixkat bisigo joatea pentsatzen nuen, baina... Barkatu, bale. Abildua Nerea Astigarraga, pentsatzen dut Nerea Astigarraga izena duzula, eta abildua Txirribiton. Ai, Txirribiton. Ez dakigu zure izena, Txirribiton, baina jarriko gara harremanetan zurekin. Pixkat, Txirrimiton izan balitz, pixkat integratuago ez? Ze Txirribitonen badaude Txirribiton, eta mirri sartzeko Txirrimiton. Ia da... Txirribiton, aldatu zure izena igual. Bueno, ez nahi zure bizitzarekin. Zorionak Txirribiton eta zorionak Astigarraga Nerea, Astigarraga abizenagatik edo herriaren gatik izan liteke. Ez dakigu. Eta nadalakoa, zorionak. Ba, hemen gara berriro bigarren kafea abiatzeko prest, Sara Azurtzaren hemen berriro kantuarekin, eta segituan Madrilera bidean jarriko gara, Nor eta Xabi Tolosa agurtzeko. Afari espero ez diren horien inguruan, eta hortxe topatzen duzun jendearen inguruan. Oiana Maritorenak momentu baten atera bardu, eta ez dakit Imanol González Gurrutxaga animatuko ote zaigun Goiuri, Xabi Tolosarekin solasaldi honetan egoteko. Legoan oso ondo moldatu ziren. Bai, eta nik atzo esan izuen, nik ez nuela egon nahi gaur. Nik eta hori? Hemen aizu. Zen bidioza. Nik te volteatzu. Ba, oixe, saioa hasiko dugula, ez da egin, martxa ontan bakarrik geratu goni. Ba, oixa marrizune. Goiurik ez dugu nahi, Oiana badijoa. Etorreko naiz berela, lasai. Imanolek dio baietze gehituko dala, bueno, ez da egite bakarrik banago, entzule, zuek lagun izadazu ez, bestela eta ino nahi modana. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Ba, ez dakit, orduan goiurik esan du ez duela gurekin egin nahi. Iruditik Nahi. bota nauzu? Hombre, esan duzu ez denula egongo, zinera egongo. Baina hemenago. Ja, Imanolek ere baiezko erantzun du, baina Imanolen zate, segituan jarriko digu irudia, gizajoa, bestela. Ez da zer gertatzen, Bakarrik egon nahi duzu, inigo hori alda gertatzen ari dena? Ez dut osan du ulertzen, Egia esan, egiten ari zareten bulina edo mubina kontuan izan da, ez dakit ez oten engoken nobeto bakarrik, baina tira. Egia da gaur egoaize pixka bat zegoela eta hautsak arrotu dituela eta giro berezia dagoela bigarren kafeko estudioan. Sango nuke, oraintxe hau altxa dezakien gauza bakarra da, entzule batek esan digun bezalaxe, urrengo sekzioko sarrera musika bera da, hau dela gauzarik onena, eta honek altxako dugu saioa. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Kaixo, atxalde hon denoi. Xabi Tolosa! Zer moduzena? Arratsaldeon. Zergatik daukazuela ambientea inberexia esaten duzu. Zukiko juri aldeina izen nuen, baina zergatiken. Ni ari naiz pentsatzen... Ez, kontatuko dizut zergatik, Xabi. Inigo puzkerra bota dudulako igual. Ez. Aste honetan egia da, hemen gure lankide batzuk lanean aritu direla Madrilen, beste batzuk lanean aritu garela hemen gure estudioan, gure laborategian, eta bai, bi taldeak egon gara lanean, ez da? Baina bitako batek afari berezi bat egiteko aukera izan zuen, hau da, ekipo Madrilek afari berezi bat egiteko aukera izan zuen, eta ekipo Tolosak ez, eta horregatik hemen badago nolabaiteko pikea, eta atzo enteratu nintzenean gaur Xabi Tolosarekin hitz egin behar genuela, eta Xabi afari hartan egon zela. Ez Xabi, bakarrik iratiro ez du gurekin bat egin ere. Nik gauza esan beharra daukate, irudietan ari gara ikusten Imanol Gurrutxaga, zinema zuzendaria, eta gure lankidea ere, eta ikusten ari naiz, txuri balantzea ez dagoela oso ondo, eta badakit gero zuzendariaren egoak puztuta, akaso esango digula bai, hori ikusi naute, eta ez dakizer, eta bestaki bai. Beraz, horituta gibela gaizki daukela edo, ez? Itxura ematen dola. Konversazioa lenguan ere afari hortan goiuri oso zinema giroan aritu zen, ze, karo, hasi ziren elkar ezagutzen ez zuten pertsonak, ez? Eta Imanolek ezagutu zen Xabi, eta Xabik grabatu du Imanolek gustoko ditunien zuzendarirekin, eta lo, eta konversazioa pixka friki jarri zen. Piskat frikia. Txaldeon, Imanol. Txaldeon. Ez zaitu lagurtu. Bai, pixka friki hasi genuen. Batez eten hasi izan, nik Xabi Tolosa banekilako ezagutzen nula zerbaitetik, enekin zehazki zergatik. Eta Superguapo izan zen. Eta gero konturatu nintzen, arrazoietako bat izan altzala, Mantikora pelikulan ikusi nulako bea aktore lanetan. Bai, hori izan zen, goiuri, saiakera guaia. Baina saiakera, hola pixkat, errealistagoa, zan, aurreko ostegunean, Imanolek eta Xabi Tolosak elkarrekin egin zutela Eurovision inguruko sekzio tarte bat bigarren kafean. Eta oso guai dena. Nire bai, Imanol ezautzen nula, konbentzitutan ean, nik ezautzen zaitu, numet ikusi zaitu, eta sekzio apartan, sekzio apartak bida ze gauza honak dauzkan, horrela. Dena gertatzen da, sekzio apartan baitan denetarik. Hori, ia dena. Hala ere goiuri, lasai, zuek pentsatu, han afaltzeko zenbat aukera dauzkezuen. Tenimen bakarrik nago, Madrid jontan. Madrid oso ondia da, baina aldi berean oso bakartia ere baita. Orduan, jake bisitan lanera juntzien, laneko bilera egin genuen, eta laneko bilera egiteko modu oberena da, afaltzen, pixkatola, gizu. Bueno, behintzat ez zara zure bikotekide hoiarekin topatuko, ezta? Madrilen. Hori da, Madriek duen gauza honetako bat. Hori esaten dute. Presidentaren era. Ez da beste gauza hona. Gauza desango izuet, bikotekide hoiarekin ez topatzeko, handenak zebiltzan. Nik zu ezagutzen zaitu, bai, ni bi hauekin egon nahi inoiz. Eta nire artean pentsatzen nun. Ni nintzen han zubilana ez ezagunen artean, alegia, nik ezagutzen nituren elkar ezagutzen ez zuten haiek denak ez. Eta nik nire buruan bilatzen, hauek nik ez ditut behin ere elkartu, ez dute elkartopo egin, baina
Xabi Tolosarekin lehenengo aldizari nahiz afaltzen, nahiz eta espalditik ezautzen dudan, afalduela. Eta Imanol konbentzituta, bai, ni bi hauekin bestea Raul zan, Iruñako lagun bat, Madrien zegona, Xabik eta Raulek ere elkar ezagutzen zutenaren susmoa zuten, oso gauza arraroa gertatzen izan. Eta hortik, abiatu genuen Xabi, pixkat, igual behar dala, horrelako afaritan ez, dekalogo bat, jendeari pixkat badakit entzuleren batek idatzi dizula eta aitzakia baliatu dugula, aizu, zegin behar da olakotan, ez? Eta, justu lehenguan igual, erakutsi genuen, egin behar ez dena, baino... Bueno, ez ondo eta zan, esaldi magiko hor da. Zuk ez ezagunekin afaltzea edo bazkaltzea edo tokatzen zaizunen, naizta gezurra izan, hasi zazu elkarrizketa esanez, nik zu ezautze zaitut. Gaina samarra oket nik zuitzela, Zu izan zinen errudona. Bai, ni naiz bate hola, normalen batema dezaguna topatzen malin badet, bai. Normalen batema dezaguna topatzen malin badet, naiz azkena galdetzen, aber ezagutzen duten, o zertik ezagutzen duten, eta gaina, uste, saiatu nintzen izaten pixka sutila, baina enun lortu bat para nada, ze galdetu nizun zuri zuzenen, beste biak ondo neukita, bi hauekin afaldu ote den noiz baiten lehenago. Eta... Ez, galdetu ez, nik esango nuke baiestapena egin zuela, Goiuri. Sententzia. Nik hauekin afaldu lehenago, nik hauek ezautze ditut. Bueno, denbora, fisikariek eta badakizue denborarekin badauzkatela beraien gora berak, esan ez aurreak adi joala, baina atzeak ere jun daitekeela, guk somatzen dugu alde bat joa eta beste ez, aizue, igual etorkizunean afaldu dugu elkarrekin, eta horregatik gogoratzen zinen horretaz. Claro, hau bakarrik zinema zuzendari batekin eta zinema aktore batekin eserita gerta dakizuke flashback eta inmediarresen giroan aiutela bizi euren bizitza. Eta ez da hori gerta daiteken. Hala ere, kontua da, pixka buelta emenez, hain gaina frikismo kiri hauekin nahi gehala, lehenik eta behin, hasi aurretikan nire maite duta bota ezaket, nahiz eta sekzio bandera bi ordu hasi dan. Bai, bota. Kontua da, gaur, frikiaren eguna dela eta ni bastante frikia sentitzen naiz, eta bereziki rol jokoen inguruan nahi dut botan ere entusiasmoa, eta animatu nahi zaituztet probatzea noizbait bada ere rol partida joko bat nola di joan. Aukerak eta izaten die, euskeraz gaina badagizue badauzkezula aukera batzuk. Bai, rolariak eko lagunak inoiz izan ditugu gurean, eta kontatu izan digute horrelakorik. Eta Xabi Tolosa izoztu egin zaigu, Hor geratu zaigu hilda, ez da? Ez, rol joko bat egiten ari da. Igual, bota inauzue igual? Egiten nahi hona da. Kantzelatu inauzue? Ez, guk hemen onartzen ditugu noski mota guztietako frikiak, gu ere nahiko frikiak garelako. Xelebre xamarrak. Baina moztu inda, honi jo naiz? Zu gatu zea izoztuta? Bale, izoztuta gatu naiz. Bueno, konjuro bat izango zen, rol jokotan bezala, izotz konjuroa. Bueno, esaten ditzen bezala, euskeraz badakizu alternatiba pare bat badozkezuela, adur rol jokoa alde batetiken, badakit izaten dituztela sortzaileakan elkarrizketan, eta bestalde, igual, inez ez bali badazu jokatu, eta euskeraz ez bali badazu jokatu, edo jokatu, antzinako eskola izeneko rol joku bat dago doain, interneten, bilatu nahi bali badazue, eta horrela aukera daukozue, bat ere xoxerik astatu gabe, probatzeko gustoko dizuen, edo, zemuz ikusti zerten horrekin. Eta oain arte ezan ere maite duta, frikiaren egunari buruz, eta horren buelta ingo du gure sekzioera. Zeizan ere, Inigo ondo esan bezala, kasualidadeak bizitzan bakizue serendipiak eta nola existitzen dien, idatzi ziaten ondela gutxi lagun batek ondako esan ez. Kaixo Xabi, lehenik eta behin, jakintzazu zure sekzioa kristona dela eta sintonia entzuten eten bakoitzen dantzan jartzen naizela. Izan ziten, normala bezala. Eta esan ziten, badirudi daukala lagun bat Andaluzian bizi dela eta Euskal Herrira da zijoala asteburu hontan edo hurrengoan, eta fari bat antolatu dula lagunak ikusteko. Eta bea Erasmusetik ezautzen dula, baina beste lagunetaz ez daki ezer. Orduan zen, claro, zen prekopatuta esan ez. Ansiedade sozial pixkat ematen ziola situazioak, beak ez daukalako nik daukaten karisma, hoi jartzezun. Eta galdetze ziten, gomendiorik edo ideiarik daukaten, pixkat nola portatu edo zer egin kasu honetan.
Eta, bueno, ni ez naiz coach bat, nik ez dakizkitola ze gauzak esan hola gomendio bezala, baina ideia batzuk bintzat badauzkat pixkat bisitzeko, afaria. Ze gauza egin leiken. Lehenik eta ben esan dugu, esaldi hona dala, nahiz tak ez burra izan esatea, zuten ez hautzega, eta horrekin ja tiriten dezut, ze batek esango, ba nik ez dakit non ikasi non, ba ni ez dakit non juten naiz oporretan, eta tontagiri horrekin ja hitzeiteko pixkat gauzak, ja, nora esatzen zaio, izotza ustea. Vale, zure gomendioa gezurra esatea da, orduan. Ez, nire gomendioa da, bueno, kasu honetan da ideia, gomendioa baino gehiago, da ideia. Gomendiotan, nik esango nuke, lehenik eta ben, lasaioteko, ze aurren dagoezun jenteak nahizta ansiedadea eman, behiek ere igual daude, pertsonak die, umetan kakaite zuten gainen, osea, denak igualak azken finen, vale? Orduan, saiatu ansiedadea pixkat jaisten, eta pentsatu oso oportunitate hona dela lagunaketa egiteko. Lagun berriak edo ezagun berriak, ez dakizun nondik ateako zizkizun interes berdinak dauzkezun jendea, edo batean, eta zuri ere Kurosawa gustatzen zaizu, eta nahi, eta tontagiri horrekin hitzaiteko aukera txukunak daude. Ez? Adibidez, imaginatu, Imanolek galdetzea, eta izu Imanol, kasualitate zuri Kurosawa gustatzen zaizu? Baina hau trampa da, zei hau aste harten o astelenen hitzen genuen ondaz, baina bai. Eta papaten esaten duzu, ja, badaukagu zer. Ja, badago konexioa. Eta ja, zure ondoan, eango da, Inigo, esan ez, jode, beste garagardoat nahi mesedez, hauek, Kurosawa eta zitzeiten duten bitartu. Hori ere gertatu zen. Hoi ba. Beste garagardo batena. Bai, desente. Bai. Bai, goxoa zen. Zer ditzaio Kurosawa gustatzen. Bueno, hoi dien ere gomendioak, baina ideiak ekarriko izkizuet hemen, nebole mozue pixkatola gauzak egin. Hasiko gara Shua Benetikan. Eta da, jantzkera. Erosi adibidez, juna, olako afari bat eta barkuko kapitainan txapelakin. Eta inorri izerrez esan, bale? Oik jazten duzu, eta ja izea sortzen zure ingurun nola baiteko misterioa de, baina barku bat izango du, edo zergati dauka. Osea, zuek izautzen duzuen norbait barkuko kapitainan txapela jantzita ez dula sortzen ez dakit interesa. Bueno, barkatu, eske ez zait sekula egokitu afari batean topo egitea kapitain txapela daraman norbaitekin. Alare baita esaten dizuet, ni norbait gerturatzen baldin bazain norbait ezagutzen ez detena afari batea olako txapela batekin, esan denet, ni pertsonarekin ez dut itzengo guztin zehar. Zuk ez? Nik ez. Osea, inungoa ez. Nik aldetu egingo nuke. Ja, bai. Nik, gauza bat, hau Madrien gertatu zen, baina zure laguna galdetu izu Euskal Herrira etorriko delakoan, ez? Bai, bertakoa dala, hori da. Zuk uste duzu Euskal Gizartean txapelaren jugadorrek harrera ona izango lukela? Bueno, ni ideia botatzen nahi naiz. Claro. Ados. Imanolek esan du, elukela hitz egingo. Bai, Imanol, eta esate bali maizu txapel horrekin, zu Kurosawaren zinema zale izatearen, zuk Kurosawaren zinema zale izatearen itxura daukazu, hola, zu zertaz ezagutu gabe, igual ordun, bai, Bueno, dena dependitzen du, bai. Baina, baten ikusten baldin badet, txapel berezi bat, film baten ikusi detena, horrek bai sustatzen dit. Eta txapel horrekin bali dago, eta esaten dizu, Carlos Bermuten azken pelikulan atera naiz, hor ja. Bai, pixkat kanta mañanas baita izan daiteke. Bai. Hori, horrelako itzorduetan ez, zita horietan, pixkat kanta mañanas ez izatea, pixkat hartaburu itxura ezartzea segituan, hori ere garrantzitsua da. Bai, eta gia da guen pentsatuta, Xabik impresio hori baita eman altzula, esan zitenen mantikoran agertu zala, baino ondo barneratuta zeon konversazio hortan. Zer pixkat zetorren, hori nondik ezagutzen. Beraz, etzun behartu, Xabik. Jakintzun, jak, bere puntuan agertzen. Egia baita garagardo botila batzuk igual bere eragina izan zutela. Ja. Txapela, hau da, benetan hau da planteatzen ari garen txapela? Nere buruan bentsat, bai, hau zan nire ideiak ematea. Bai. Baina, bueno. Horrekin agertzea afaltzea. Hori da. Vale, aulestiko, plazako jatetxe batea. Hori da. Ja. Jendeak esango, hau nondik eta, ez da, bueno, hor dakazu. A ber, egia da pixkat lotxate balen batzea, igual ez da la hain erresa. Baina, bueno, da, alde batetik, hori da, ideia bat. Beste ideia bat, izan leiteke, putea, kamista batekin, eta han bertan imperimentuta eukitzea zure lagunaren aurpegia. Osea, zuk, afari hortan, noret bakarrik ezatzu bali badezu, bere aurpegia haundin. En plan, de, ni naiz
nire lagunik hobena, edo... Ojo, ja. Claro, nik irabazten dut. Ez dut hori ulertu azkeneko hori ez dut ulertu. Bai, daukazu lagun zubidana, ez? Afari hortan daukazu lagun bat, eta beregatik zoaz afaria, eta besteak ez dituzu zautzen. Maitan Lagun ditu hori. horren aurpegie imprimatzen duzu kamisa eta batean. En plan de, ni naiz hobena, ni naiz Maitaneren lagunik onena. Baina zu, ari zara ezagutzen, Maitaneren beste lagun bat. Vale. Ez? Claro, baina aizea besteen aurrean esan ez, beida, eta claro. Ni bai Maitaneren laguna eta ez zuek. Hori da. Bueno, olako zerbait gertatu da Scorseserekin, ez? Scorseseren zale bat agertu zitzaion bere aurrean kamiseta batekin bere aurpegia zukena. Eta Scorseseren reakzioa izan zen begiratu, atzakin seinalatu eta gero horre jarraituzun. Baina egon zen konexio minimoa bat hor. Zaten zait, zuen pentsatzeko modua. Ni, a ver, esan dut, ideia onak diala, Ez dut esan ideia onak diala. Nik esan dut ideiak emango nizkizuela. Ez, Xabi, ideia honek ekartzeko balitz, etzinateke kontratuta egongo irratsaio honetan. Zure eskatzen zaizuna da, ideak ekartzea bai. Gero honak izarrak, esan izut, lasai. Ez da zugan espero dena, onak izati ideiak, Xabi, zu lasai. Hombre, ala ere, ni momentu batez pentsatuet, kanzelatu inauzuela saio erdin. Ni baten konexioa juntzet hemen, eta esan ditu, bota inaute hemen. Javi, inoiz pentsatu badeu ere, ja, maiatzako 25 da, hilabete itxo geratzen zaio denboraldiari, nik uste aguantatuko dugula, zula sei. Venga, aguantatuko dugu. Vale, beste ideia bat da, bakizue klasik, bueno, hau ideia klasiko izaten da, jende guztian mugikorrak eta zakutxo batean gordetzea afari aurretik, inorrek ez dezan zehatu, ideia normala da, beste opzioa da batzutan ebaita, ustea mugikorrak mai gainean, eta norbaiti mezutxo bat iriste zaionean, altun irakurri behar da, hori ere beste ideia bat da. Hor pelikula badago. Badago, badago pelikulaz bat, ez dakit nungoa dan, eta gero hemen intzuten remakea, uste, Elizako Alexek egin zula, ez? Elizako Alexek egin zuen, bai. Elizako ez? Alejandro Elizakoak. Alejandro Elizakoak, bai. Eliza Goienek izan liteke, euskaldun duta. Bueno, bai, izan laike. Beste opzio bat da, bai birabiltzea mugikorra, baina ateatzea nahita ezagutze ez tezun jendearekin photoshoot bat. Eta, atea argazki pilo bat. Sekulako lagunak izango bazinete bezala. Ze imaginatu, handik, 5-10 urtetara, dagoeneko kriston lagunak itezeate, eta daukazue oroitzapen bezala, zuek ezagutu zineten gaueko edo eguneko argazki polit bat. Bata besteari begietara hola beidatu, zola, apa, gexo, hor ezatu ginean, hor sortu zan gure arteko kimika, bata besten gainen igota, ez dakit, nik? Beraz, koka dezagun entzulea. Xabi Tolosarekin sekzio apartean gara, Madrilekin zuzenean konektatuz, baino, ia da, Imanol eta Biok, jan ginela Xabi Tolosarekin, joan den astelenean afaltzen, beste lagun batekin, kasualitate, Xabi Tolosari ere entzule bate galdetu dio izu. Euskal Herrira noa lagun bate gonbidatuta, daren lagunekin eta elkartzerakoan, ez? Uste dut horrezena, pixkat, batze gomendio imango zinizkiuk. Eta Xabi Tolosaren gomendioen artean lehena da, kapitain txapela jartzea. Bai? Vale. Ez, hori zen bigarrena. Hori zen bigarrena, lehenengo izan da? Lehena zen ezagutzen zaitut esatea. Hori da. Hau Madrilen gara duzan, nik hau ezagutzen dut. Eta ziurtasun osoz. Hainbesteko ziurtasuna non zalantzan jartzen duzun, gonbidatu zaituzten lagun zentral hori. Hori da. Kasu horretan, ni nintzen pixkat, denak ezagutzen zituna, eta ez nik hauekin afaldu dut. Eta hor sortzen dan zalantza horretan, hasten da, norbera justifikatu edo ulertu nahian, zergatik ezagutu ote dezakeen bestea, eta konturatzen zara, bideak, etzara mala, inora, baina, etzara mala. Inora baino saiatzen zara, hori zan lehenengoa. Bigarrena, barku kapitain edo hegazkin kapitain, ez antzekoa dira txapelak. Barkukoa. Baina hegazkineko kapitainak antzekoa dara, ez da? Baina akotemos. Venga, ni barkuko esatzen. Barkukoa. Porque bestea bai da de canta mañanas, ez? Hombre, hor, claro da. Osea, barkukoa da, zure pankorboko lehen guzuaren jatortasunan mailakoa. Bai, izan leik, osea, posibleagoa da. Baina bat etortzaren bezaizu pilotoa dela esan ez, no zoaz pilotoa. Metarrokokin, Claro. Ez da berdina, barkutxo bat dauket, eta noizpika juten naiz pora, bestakit, arrantzatzea. Ja, inozuk,
Osea, karnet txiki horrekin, perrarekin, hartzen duzu 5 metrorako eslorako luzerako txalupatxoa, eta antxe branka olatuk erdia osten da bilen hortan jartzen duzu kapitainaren txapel hori buruan. Pixka Mañanas. Barkatu esatea, baina hasi zea... Zergatik egiten duzu, hau. Guai da. A ber, hau da, esaten ari dena, bida, Osea, pertsona bat, kapitain txapelarekin esaten duena ezagutzen zaitut, eta bere Xabiren hirugarren gomendioa zen, kamisetan estanpatzea zure lagun zentral horren argazkia. Hori da. Niri hirurak pixkat entzule, bota proposamenak ere, kanta mañana hitz hori itzultzeko, baino, bai, hola, astaburua izan da, astazakil xamar. Astazakil izan diteke. Eloiarrek dio txoriburu edo kaskarin. Kaskarina, bai, kaskarina. Bai, astazakil kaskarina. Dena junta dezakeu. Ba, xamar gehatuko dela 3 kasuetan. Baina, esan dugu, lehenengoa ezagutzen zaitut, bigarrena iritsi zara, hor, nela batek esan todo notas, zure txapelakin, hirugarrena badaramazu zure lagun zentralaren kamiseta, Scorsese bat egiten duzu, zera, Imanolek azaldu digu Scorseseren momentura, vale? Badauzkazu proposamen gehiago, Xabi, horrelako bai, noski. Hobia batean agertzeko? A ber, beste bat neukan, eta da, onakoa, ondan behar dezu zure lagunaren laguntza. Eta da, imaginatu lagun horre erosten diozula gezurretazko odol pixkat, eta esaten diozu afari erdian ahotikan bota dezala, pozoinduin balu bezala, eta bertan hilko balitz bezala. Eta ja dukezue, judunit egitea. Judunit, bakizue? Bai. Zeinekin du, ez? Da, genero bat, zeinekin du? Hoi da, zeinekin du, judunit. Dala, Agatha Christie eta horrelakoak bezala, edo guain bakizue... aiztoak bizkarren, ez dakit nola izango litzakeen, famatu da, zenek akatu du zure launa. Eta hori ja, daukezu jolastea, jendearekin, zenek zeuzkan akabatzeko arrazoiak, edo zen motivazio, eta, bueno, pixkatula jendeak ere komentatu dezala. Eta hola, atea daitezke baita aspaldiko trapuzarrak, eta takit, hola, beste ideia bentsat hor dago. Baina txain, hau da, zuk egin behar duzu hortarako, zure lagun batekin aurretik kluedo moduko bat planteatu? Hori da, bai. Hilda dilla, ez tezu egiten nakatuko, osago jure, mesedez. Ez? Osa... Bueno, nire gomendio ez da, afarin ez da tinorrez hautzen, akatu ingoet nire launa, eta hola ja denok bauko zertaz hitzein. Zertaz hitzegin, hor kriston konbertziazioa daukazu. Bai, baina... eriozo bate baita zure bizkarrean. Bueno, batez ez. Vale. Bueno, baina zen nahiago dezu. Afari hon bat, edo kontzientzia lasaia. Hombre, afari hona, ez? Zerako afari izan diteke. Batez ere, lortzu bale mazu beste bat kartzela hartzea, ez? Vale. Egia da, outfit horrekin agertze bat zea, kamista horrekin, txapel horrekin eta dena, eta baten zure laguna lurrean gelditzen baldin bada, eta Agatha Christie bat markatze bat dezu, estampa guzti hori... Aktualizazio egin behar dugu, gure diseinuan. Claro, horretik. Oso komplikatu jartzen. Ya está. Bueno, odol pixkat, ondo dago. Egoera guzti hori nahiko erakargarri, ez? Goiuriren habilidade improvisazio diseinistiko hauek. Ojo, Irratitik entzuten ari denak. Goiurik sortu dagoeneko tipo bat, astazakil bat, goitik berako astazakil bat, pipa hoan duela, olentzeroren kantuen bezalaxe, buruan itxas kapitain txapela, hortxe bokadiotxo bat testua barruan ezagutzen zaitut esanez, kamisetaren barruan nire aurpegia, lagun zentralaren paperean, eta hor gainean odol prosto batzuk, botata, zipristinduta baino, zoproston duta, odol asko dago hor, kamisetaren paparrean. Vale, Xabi Tolosa, vale, ondo, zuk esango duzu, dagoeneko bihurtu zara, ez dakit partimasterra, nola itzen zaio... Bueno, azken finean, rol joko izan leke hause, azken finean. Bi gomendio gehiago gehituko dizkiot, eta hau da, batez ere igual etxe batean balin bada, ez balin bada jatetxe batean, baina jatetxean ere egin lehike, baina batez ere, etxe batean tokazelin bada afari egitea, egintzazu honakoa, zure izenera, bidali lore sorta bat iristeko afariaren erdian. Zuretzako.
Osea, zuri norbaitek loreak bidaliko balizkizu bezala. Afari erdien, eta jendeak esan, ui, eta zene bidalizu lorea, eta ez dakit, anonimoa, norbaitek lore sorta bat bidali dit. Zuk zure buruari bidali berdizkiozu loreak? Loreak, hori da. Imaginatu, egiten dugu afari hau zure etxean. Bai. Eta orduan nik joango naiz etxe hortara, eta ez ditut besteak ezagutzen, soilik zu, baina nik aurretik eskatu ditut lore batzuk, zure helbidea jarri dut. Hori da, zure izena. Iristen direnean zer? Hombre, jasoko dituzu, eta, baina zene bidali dut, zergatik zekin norbaitek ni hemen egon nitzela, eta, admiradore bat daukat, edo stalker bat daukat, edo igual kalera ateatzen naizenean igual segik aukiko dut norbait eta akatu nahi nau, edo admiradore bat da, eta ja horrekin sortuko duzu, jendearekiko, jendea launduko zaitu, edo, ez dakit, babestu. Bale. Nere buruan zentzua dauka, serio, osea, a ber, itzein da, bakizu tipiko dela kontao pierde, ez? Zer? Nola? Kontado pierde. Kontatuta galdu egiten du, bai, hemen gurin guruan behintzat, nik kontau pierde hori oso madrikia da, hori oso madrildarra da nik uste, bueno. Ja, hemen, ja, bakizu, ja, hemen zehatutan dugate, ja. Kontatuta kaka, bale, bai, baino, kontazazu, venga. Bueno, hoxe, esaten nuen, lorearena, oza, nahi bat zuen lore sorta bat jarri zuen astazakilari. Bale, ondo. Eta azkeneko gomendioa, eta honekin ja bukatukoet, oza, sekzio surrealista hau, gaur, esan dizu egoiza egiten dula, igual ebene bai, igual ebene egoiza haukau baita, hendu garrituko. Baina daukat azkeneko gomendioa, ateako dut emendikan. Zema jontzegun, xapitolosa, urrun xamar. Hementxe, nire gomendioa. Nere joko eramatea. Baina ez. Bai, ondo. Hoy se sabe. Hori da. Gaur parranda. Norbaitek ez balin badaki, nik mai joko bat daukat, mai joko bat, hoi se sale izena du, oendikan euskerazko itzulpena, noiz ateako da, no ateako ote deun, ondo litzake, izen provisionala bantxe gau pasa, izango litzake, eta dijoa laguntalde bat tiburuz, kuadrilla bat, festan ateratzen dela, eta gaua ea bizira uten duen. Gaua zemuzuetan zaion. Eta hemen badaukagu oitze sale bat, baina ez du inoiz erabili. Xabik etorri behar dut behin, maizter lanak egitera gurekin. Bai. Goiurik badauka horre arantzatxo hori gurekin afalduz izanarena, ordo nahi marko dugu afari hori, eta gau pasa jolasari heldu. Ja ezta? Ja plana badaukagu. Eta, area juten nahi zenen, urrutitik ez hautzen, baina gertutik ez. Orduan, nahi hori mazue dauket barkuko txapela eramatea, eta Inigon aurpegia kamista, eta argazi pilateako jau, eta holako zazioen berko dugu. Así que, bueno, gaurko sekzioa, basikamente izan da, eskusa bat, afari bat konzertatzeko, ez? Bai. Egiten dugun oro da, gero, aitzaki bat, afari bat egiteko. Aizu, Xabi, eta hau aldatzen da, nolabait, nik zilegitasuna eman nahi dut Xabi Tolosari. Aktorea da, komikilaria da, irakaslea da, mai jolas bat egin du parrandari buruzkoa, ez da zenbat gauza gehiago ere egingo zituen, ahots bikoizketa egin du, denetarik. Horrek zilegitasunik ematen dio azaltzeko zer egin afari badaukazunean lagun batzuen lagunekin. Bueno, bere horretan ez, baina bizitza sozial ere baduen tipo bat da. Orduan, hori guztian nastuta, guk zilegitasuna eman diogu. Bai, ez dakit, Oxford Universityko harreman sozialetako doktore dutza ikasten edo prestatzen ari? Bueno, bale, ados, baina zesatean nahi zuen. Guri bere gomendioak gehiago gustatu zaizkigu. Ziegitasun hori dagoeneko maigainen jarri dugula, beste galdera badaukagu, Xabi. Eta zer gertatzen da, afari hori zuk etxean egin behar baduzu. Egoazen pixkat korapilatzea. Zuk zure etxera gonbidatu duzu, lagun bat bere beste lagunekin. Alegia, zuetara lagun zentrala, edo bai, nola ingo dugu hau? Ideia hementzan, berez lorearena esaten duen zure etxean izan balitz. Izan ideia originala, horretik esaten duen. Gero etxean usteko. Hori da, eta bai jokuarena eta dena. Begira, bai jokoa, begira. Ostras, ja etxean kokatu dugu jurik.
egin du, jo, eske, Begira, mai gainean zer dagoen, bia zer dagoen mai Ikusten gainean. dugu, hau pasa, hoi sale. sekulako, jo, ona. Bazure etxean izango litz, hombre, gauza bat egintzen ezakena da, dena kandelez betetzea, bai? Eta argiak ezertarako ez piztutzea. Eta horaia sortzen duzu, xarma eta gertutasun eta, ez? Hemen ekuazioan komplikatuko zego gonbitea. Imaginatu, gonbidatu duzula etxera, zure lagun bat, eta lagun horre dakar beste lagunen bat, ez? Zu etzara lagun zentrala. Horozuk zure lagunarentzat egoki izan daiteken menu bat pentsatu duzu, baina etorri da beste lagun bat vegetarianoa dena. Adibidez, lehengoan gurekin afaldu zuen Irati. Irati, entzuten ari altzara urrutian? Ez da entzuten ari Irati? Vale, orain esango diogu... Gehitu nahi ote duen, zehara. Bai, ze garrantzitsua da Iratik abentzutea. Bueno, tira, gonbidatu duzu, lagun hori, eta errepente agertu da, zera, vegetariana norbait, menuan hori etzen nuen, edo ez dakit, edo aragia gorrotu duen norbait, edo izan liteke ez dizute abixatu, baina glutenari intolerantzia duen norbait, horrelako gauzak. Ze egiten duzu horrelako batean? Bueno, azteko, ridikulua ez egin, ez eskeni atuna vegetarianoari. Hori askotan gertatzen dare bai. Sandwich vegetala, ez, betikoa. Sandwich vegetala, eta azkenen dauke atuna, batzutan urdai azpiko ere baita, gehi, arrautzare baita izaten du, eta azkenen da, denetik. Ez du ezer, veganoa bentsat, zero izaten du. Hori da, egin beharrezten gauza bat. Improvisatzen hasi zara, eta tira vegetariana baldin bada, etxeetan arrautzak igual badituzu, eta patata batzuk frigitzeko aukera daukazu. Egia hor sortu da tensioa raro bat. Hori konpondu barra nola baitze, zuk prestatu duzu, ez dakit, legatza saltxan, edo solomilloa porton, zure lagunak eta lagunak. Sugalden txukun mantentzea ez, inigo? Boi, ni pizza eskatuko nituzke. Pizza eskatuko zenituzke, bueno, pizza vegetariano eskatu balin baduzu, gaitzerdi, horren moldan zara. Edo gluten gabere baita. Baina ez duzu eskatu, eta orduan, anazten zara, pixkat, ja, maldan gora zure lagun horrekin, ez? Imanol, azeitezu ura goxatzeko, ze sentituko dezu nahi gabe ja, zorretan zaudela lagun berri horrekin. Bai, egia nahi, pertsonalki, nahiko zaiengo zaiten hasiera baten menu bat elegitzean nik sukaldatzeko, eta ja, pertsona baldi badatu horrez egitena ze gustade zeon eta zerrez, oandik eta gehiago. Zuk pitzetara joko zenuk orduan? Nik uste baiet. Goiuri, pitzen ez dago pixkat gain dituta? Bai, pitzena hori da oso esfortzu gutxi eskaini diozula kontuari, No, eta zuk ite balin baduzu pizza, eta daukazu jartzea, momentuan egitea, hoi bai da gauza bat ona, zuk momentuan egiten duzu pizza, masarekin eta gainera hitzeiteko aprobetxatu ezakezu, eskuketa okupatuta dauzkezu, eta bitartean nahizu, eta hau ze, hemen jarriko diot, eta bestea, eta egia da osagaiak behar dituzula, baina aukera ona da. Hala ere, esango izuet, nahi justu, zukoen komentatzen dezuna inigo, kontrakoa gertatu zitzaiten. Oen dela gutxi eukinun, afari bat, ez ezagunekin, hemen Madrilen, eta segun pertsona bat zala veganoa. Eta denok eraman genuen janaria nahita berexiki eginda, nire neskak gaina egintzun gauza bat, como antxoa moduko batzuk, baina berez kalabazina zan, oso gauza landuak eta egin genitun denok, iritsi ginen, hasi ginen da faltzen, eta 5 minutura veganoa jo nintzen. Ara! Aldintzun. Wow. Egon ginen denok, pare bat egunetan, en plan de, zein godeu, zer eman godeu, ez dakize, eta 5 minutu ez, baina ordu erdia juntzan, en plan, esken itzan guatzen kontzertu bat neukan aio. Bueno, gauza okerragoa izan daiteke. Gertadakizuke guri lehengoan gertatutakoa. Vegetariano bat mailan dagoela eta asiatiko batera joan, jatetxe asiatiko on batera, Anton Martin merkatuan, antxe, nola zan, jokoloko edo... Jokaloka. Eta eskatu ditugu antxe edamameak eta wakame ensalada bat. Wakamea itxasalgak dira, edamamea soja egiteko erabiltzen den ilar moduko bat, ez? Azken finean, bueno, Eta ramen vegetariano, hori baita eskatu denun, ez? Hori gero, hori behintzat jantzuen. Baina edamameari eta wakameari horrela begiratuta, nik hori ez de jango esan zigun. Hala izan zan, ez Irati?
WhatsApp ezari zeigu zerbait esaten. Bueno, baina egia esan, nik enitun eskatu. Claro, enitun eskatu, baina arroz txuria bakarrik eskatuzun. Hori gerta dakizuke, gero badago vegetariano mizkina eta vegetariano jalea. Eskertuko dizkizunak produktu vegetariano goxoak eta badaude, Baita esango izuet etzela ezer sobratu, Ez, etzan ez. Oire egia. Eta gehi eskatu genuen gaina. Gehi eskatu benun. Gauza bastante eskatu genuen. Bai, Goiuri. Baina goiuru gaixoa, izate, Eskerrik asko, Xabi. ikuste zaitu, gaina horrela, zaudela, kasi ateko zaizula izerdi malko zeitako bat ezala? Jo, Bai, eske ni ez nauzu egon bidatzen horrelako afarita, eta gero gainera egon behar naiz hemen entzuten, ze gustora egon ginen, ze ondo... A ber, Goiuri, gustora, esango izut. Vegetarianak ez zituen edamameak eta guakameak jan. Imanolek, demora guztin gehiago eskatu nahizun. Xabi Tolosa ondoan euken eserita. A ber, gustora, ez dakit, gauzak bere mailan jarri behar dira, ez da nahin besterako izan. Aizue, uste dute segituan egin behar dugula salto azken ordukoaren bila, baina Marcos Tedin ere mentxe daukagu, Marcos Tedin, arratsaldeon. Apa. Beraz, Madrilekin konexioan gara. Ez otzez aiot? Madrilekin konexioan gara, Argentinarekin konexioan gara, Marcos, gero kontatu beharko diguzu kuadriaren onurak zein diren argentinar baten eskutik eta Xabi Tolosa nahi genuke hor bere aportazioak egiten, baina Marcosi ere galdetu beharko diogu, berak badituen garbi zein diren, ezagutzen ez diruzun lagun batzuekin afaltzera joaterakoan, bete behar diren bai alabaiko oinarrizko bete beharrak esango dugu, ez? Zuk Marcos inoiz pentsatu duzu gonbidatu zaituzte eta auta beste, zatoz ba afaltzera eta antopatu dituzu ezagutzen ez dituzunak eta nola jokatu behar den horrekin kezkatuta ibilizara inoiz? Ez uste dut ez horrekin, hemen ez da gorazorik uste. Ez que Argentinara zarete, hau beste kontua da zalantzari gabe. Argentinarra badoarea eta konturatzerako egin dizu, txiriflauta bat eta ari zara, antxe berarekin da, gero, hauskera ederra dute eta olako gauzak eta, ez dakate arazarik. Ez daukazue gure adiskidetasunaren itxitasun horren pisurik, hori atzo adirazi zen igun. Baina, Marcos Tedin uriburu gaur ere gonbidatu dugu, askar bada ere, konta diezagun zein diren kuadriaren abantaiak. Eta Xabi Tolosa horutziko dugu zai, azken ordukoaren bila goazen bitartean, arratsaldeko bostak baditugu eta. Jon Telleria lankidea, badugu dagoeneko estudio zentraletan, eta Jon, konta iguzu zein den azken orduko arratsaldeon. Kaixo, arratsaldean daizula guztioi, 2007 eta 2011 artean Alonsotegiko alkate izan zen Aitor Santisteban jeltzaleak epaiketari egin beharko dio aurre auzitegiak bere aurkako auziari jarritako alegazioak baztertu ostean. Alonsotegin urte luzez izan diren prebarikazio kasuak auzitegietan argituko dira beraz, oraindik alegazioak aurkezteko tartean zen bigarren auzi bat Aitor Santisteban, EAJko alkate ohia eta hainbat eraikuntza enpresetako arduradunak dira auzipetuak eta besteak beste prebarikazioa egozten diete alkate jeltzaleak alegazioak aurkeztu zituen bere aurka egiteko nahikoa froga ez zegoela iritzita, baina Bizkaiko auzitegiak baietz dio orain arteko ikerketaren emaitzak delitu zantzuak daudela erakusten duela. Inoiz egin ez ziren lan batzuengatik laguntza publikoetan 2 milioi eurotik gora jaso izana egozten diete udal arduradunari eta auzian parte hartu zuten eraikuntza enpresako ordezkariei. Fiskaltzak 7 urteko espetxe zigorra eskatu du auzipetuentzat, dio auzipetuak ados jarri zirela Foru Aldundiaren eta Espainiako gobernuaren aurrean egin ez ziren obra batzuk irudikatzeko modu horretan laguntza publikoak jaso ahal izateko. Alonsotegiko udalari loturiko bigarren ustelkeria auzia da hau, lehenean 2011 eta 2015 urteetan alkate izan zena zegoen nahastuta. Hilda dago hau, bigarren honetan aurreko legegintzaldian alkate izan zena dago auzipetua, biak Eusko Alderdi Jeltzaleko kideak. Hauteskunde kanpaina betean, azken aurreko eguna gaur eta laster abiatuko dira alderdien arratsaldeko ekitaldi nagusiak, horren arira Nafarroko Parlamenturako hauteskundetara aurkeztu diren alderdi euskararen ofizialtasunak ezin duela itxaron ohartarazi die kontseiluak, alderdi guztiei egin die bilera baterako deia, baina EH Bildu gero bai eta zurekin Nafarrak soilik onartu dute hitzordua bat egiten dute hiru hauek
egungo zonifikazio murriztaia bertan bera usteko asmoarekin, eta begi honez ikusi dute Euskararen lege berria onartzea, baina kontseiluak dio bileraren ondorio nagusia dela ez dutela gertu ikusten aukera hori. Eskari bat, hauteskunde ostean izango diren negoziaketetan, kontseiluak dei egin die ez uzteko ofizialtasunaren gaia bazter batean lehen minutuan. 5:03 minutu, errepidetan ez da parteko arazorik, beraz, bigarren kafea goxo-goxo, entzuten jarritzeko. Gonbita gure entzulei. Eskerrik asko, Jon Tellería, arratsaleko 6etan informazio gehiago, eta guk aurrera jarraituko du, esan da bezala, bagaudelako Madrilekin konexioan, eta Argentinarekin konexioan, Buenos Airesekin konexioan hain zuzen ere, Xabi Tolosarekin aritu gara, aztertzen, oso ikuspegi zientifiko empirikotik, zer egin behar den lehenengoz topatzen zarenean zure lagun baten lagun berriekin, eta pixkatura jakiteko puntu aman komun horiek eta topatzen, Marcos Tedinekin atzo Xabi aritu ginen kuadriaren kontzeptuaren inguruan. Eta Marcosek esan zigun, berak Argentinar bezala Euskal Herrian egon zenean, eta Euskal Herriaren ezagutza zabala duen neurrian, kuadria kontzeptua ezagutzen duela, ikusten duela kontzeptu itxixamar bat bezala. Kuadria badela, ezaugarri bezala itxitasuna duen zerbait. Ez da egite ados zauden edo inoiz jabetu, eta zinen, kuadrilla badela, ez pixkat, bai, mugatua da zerbait, eta hori itxitasuna baduela. Bai, baina batez ere hori antzinako kontzeptua izan liteke, ez? Urte askotan zehar behintzat kuadrilla kontzeptua bai izan da gauza oso itxia, pixkat inkluso sektario esango nuke, eta zailtasunak zeuden alde batetik bestea saltoak egiteko, baina gaur egun gauzak pixkat zote dira fleksibilizatu, nik ikusten dut, nik momentu honetan gure kuadrillan, egia dago asko ginela, 42 izatea, o 40 izatea iritsi gea, eta imposiblea da. Osea, hori da Europar batasuna. Hori esan barron, hori kuadria, hori da zabal. Zabal. Eta azkenen, egia da kuadrian, ez da egitzen bagean momentu honetan, eta dago jendea oso trinkoa, eta daude sateliteak, eta igual daukazu erlazio gehiago kuadriatik kanpoko jendearekin, eta kuadriako batzuekin igual gutxixeago, orduan. Hoi pixkat desdibujatuta daukagu. Ari da pixkat aldatzen, hartu aritu ginen horren inguruan, baina Marcosekin geratu zegoen pixkat Marcos hor kuadriaren alde on hori ere kontatzeko presak agen biltzan, eta gaur gonbidatu dugu tartetxo batean bada ere, Marcos, zuk zornotza inguruan okerrezpa naiz, ez, kokatu zenuen zure kuadrilla. Izatez atzo entzule batek, zure zornotzako kuadriako lagun batek esan zuen, Marcos, zuk jarraitzen duzu gure kuadrillakoa izaten edo. Bera ez da zornotzarra, ze, karo, atzo nik kontatu nuena izan zen, zornotzan izan nuen esperientzia, eta hor bai, esan behar da, oso txarra izan zen, hori argi dago. Osa, zornotzan nik izan nuen esperientzia, tamalez, onartu behar dut, oso txarra izan zela, baina gero nik nintzen Bilbora, bizitzera. Horra hasi nintzen, mazar batean ikasten, eta horrez ezagutu nituen, hainbat pertsona, eta bera Aitziber zen, altxasukoa. Eta berarekin bai egin neban, kuadriza moduan talde berri bat, beste 3 lagunekin. Eta talde hori bai, ezakit, nik ez nuke kuadriza izendatuko, ze nik uste hori da lagun talde bat, ez da kuadriza bat. Ni enaiz inoiz egon kuadriza batean, baina bai, hor noski egon ziren alde honak. Nik uste dut itxitasun horrek ematen digula da babestua sentitzea, ez da? Apurtxo bat nik uste dut alde horretatik doa. Talde itxi batean sartuta zaude, eta hor txetintzen zara, babestuta. Eta orduan nik uste dut hori da alde hon bat. Hori da alde onena, esango nuke. Zorrontzarrak ez daitezela aserretu, baina Marcosen esperientzia bertan, etzen onena izan. Akaso hiriburuak ere ematen du ez pixkat malgutasun hortarako edo kuadrilla eredun moderno hauetarako espazio bat, zait, Lazkaon kuadrilla oso itxia da, Imanol? Nik esango nuke baietz, ni baita nahiko... Nola esan dezute? Satelitala ez da? Bai, ni nahiko satelitala. Bai, zu oso satelitea zara. Egia da. Eka hori aritu gara ez, Afrikar kontinentean jaurti izan diren sateliten inguruan, eta Imanol izan ziteken horietako bat. Bai, praktikamente bai. Baina, bai, adibidez gure kuadrian 30 margea.
Ostra, lazka osoa, belaunaldi osoa. Kasi. Ez? Klasikoak zinaten. Lehenago izan ginen gehiago, baina gero separatu ginen bitan, eta bueno, movida. Ni ez, bromaka alde batera, inorki lazka hon ez ezala gaizki hartu, baina lazka hon belaunaldi batean zenbat jende izan zaitezkete. Jode, Egun bat bai igual? Esango nuke bai ez. Bai, orduan kuadrilla. Bueno, bi kuadrilla izan ditezke, ez? Gureak bezalakoak ez. Bezalakoa balimada bi, bai. Horratik. Marcosena bezalako hogei. Orain, nire taldean hemen Argentinan gara 27. Beraz, han ere baduzue, zuentza da kuadrilla, entzun dizugu. Bai, baina guk esan du, los pibes. Los pibes. Bai. Beraz, baina han Argentinan orduan kuadrilla kontzeptu hori, lagun taldea lausuagoa da, ez da hain itxia. Bai, izan ere, hasi ginenean, orain dela 9 urte, 9 pertsona ginen, 9 lagun. Eta gero, lagunaren lagun bat etorri zen asado batera, bueno, eta dana ondo molatu ginen, bueno, sartu zen taldean. Eta orain izan zen, azken 10 urte. Eta 9 hasi ginen, eta orain 27 gara. Orduan horrek nik uste erakusten duela, bueno, ez garela oso itxiak, zentzu horretan, ez da? Osea, gu normalean saltzen ditugu pertsona berriak taldean, ondo molatzen bagara, bueno, sartuko dira, gero, bariku batean, beste pertsona batekin atera nahi badute, bueno, perfecto, arazo barik. Inork ez da hori azerretuko, tal, zentzu horretan ikuste dute irekiagoak garela. Eta gero, akaso hemen topatu zenuen babes hori kuadrilla itxiago izatearen baldintza gabeko laguntza hori akaso han los pibesen pixkat gutxiago ematen da, Marcos? Nik uste dut, gertatzen dela da, gero, talde handi baten barruan, badauz, gero, beste taldetxoak, eza? Osea, adibidez, nik, 27 gara orain, baina nik daikot nire taldetxo, nire talde txiki bat taldearen barruan, eta 8 gara. Eta 8 lagun horiek oso lagun honak gara, eta hor bai agian, orain prestatzen dudana, A ver, hori akuadriza bat, agian. Biztamo zara, Buenos Aireseko zure los pibeseko euskal iztun bakarra. Beraz, lasai, ez dute ulertuko. Esan, beldurrik gabe. Ez, baina, taldi txiki hori bai badeko antza bat kuadriza batekin agian zentzu horretan bai. Itxiagoak gara, baina talde handi baten barruan gauz, eta zentzu horretan ez berdina da nik uste. Bai, baina bederatzi horiek bai daukezue unitate bat eta identitate bat, ezta? Eske hor esaten zuet Kurt Lewinek esaten du, teoria organizista hauen barruan, talde teoria, barkatu eske hemen oposaketetarako apunteak aprobetxatzen. Esaten du, talde bat dara azken finean, unitate bat, behaien kidetaz aparte independenteki badaukala izaera propioa, talde bezala. Bederatzi horiek bazeate talde bat, ezta? Esango nuke, eta taldea horren barruan belbinek esango luken bezala, bakoitzak bere rol desberdinak dauzka. Barkatu, aprobetxatu. Ze momentu hona, esan da gero, Xabi bazela, lagun arteko harreman horietan etzela Oxford Universityko ez da gize doktore, eta bapatean atera ditu apunteak, eta hemen lau referentzia hola sasi zientifiko. Ez hasi, psikologian badagoela, benetan, psikologia sozialan dago. Talde dinamika de grupos. Bai, guk igual behar ditu apuntu horiek, ze Goiuri taldetik pixketola despazauta sentitzen da, afaltzen egonetzen horretan, eta... Bai. Aizu, Marko Estedin gurean egontzenean afaltzen egon zinen? Bai, noski. Hombre, falta zana. Aixe. Marcos etortzea Tolosara eta ni ez gonbidatzea afaltzera. Imanol, nun zinen, pelikulen bagrabatzen. Barcelonan. Nahiko satelite. Jaio gabe bain dikan, ez dakito. Imanolek, asko uste baino gehiago, ez pentsa, Baina bizarrakin da dena, no? Bai, jak izan duzaigu. Nik ezagutu nuenean Imanol González Gurrutxaga bere lehen film laburrak eta grabatu aurretik bizar gutxiago zuen. Tira, aizue, gustora aritu gara, baina gauza serioetan hasi beharko du. Bai. Segituan, Oiana Maritorena bueltan izango dugu, eta asteburuko arte eszenikoen agendari heldu behar diogu. Xabin Fernandez datorre ondoren, kanpoan sartu, barruan sartu, ama.
kortozirkuitu egin dut. Kanpora sartu. Kanpora sartzen. Kanpora sartzen lanaren inguruan ariko gara, eta baita bere ibiliriko beste bat esparruen inguruan. Beraz, Marcos Tedin Uriburu gaur jaieguna da maiatzaren 25 Argentinan, lan egin arazi dizugu pixka bat, baina tira, uzten zaitugu eguna gozatzen eta atxeden hartzen. Zaindu, Marcos! Eskerrik asko, bueno, agur. Xabi Tolosa, zuk oraindik lan izango duzu akaso egiteko, baina guk ere paken utziko zaitugu. Bueno, ez duekin beti gustura nago hemen, no? Ez da lana. Zaindu ondo, Xabi! Bi aste barru ikusiko gea ba. Ondo izan? Ur. Argentina eta Madrid atzean utzi ditugu, edo bere tokien utzi ditugu, baina gu bagoaz aurrera. Imanol González Gurrutxaga zuere engantzatuko zaitugu berriro, berba espertuan aritzeko. Hori da. Eta gu aurrera goaz, segituan, oian Amaritoren berekin berriro, arte zenikoen gaiari, heltzea behar duen tokitik. Maite zaitu odalako nire ondoa. Keep calm and bigarren kafea. Tu m'has cantat en plors la història d'aquells dos amors, tu m'has llançat drapó, deixat la sort. Dolors, digue'm si el món és fos, si es maten nins, si es crema el cor, jo només veig cavalles i futbol. Totes hem cridat el vent. Totes hem cridat el vent. Repetim cridant el vent. Doinu hauekin abiatuko dugu azken tartea, oraindik tarte luze izango dugu arratsaleko 6etara bidean, eta arte eszenikoek protagonismoa hartuko dute ostegunero bezala, Oiana Maritorena genbe, beste gauza askoren artean, hortarako ere etortzen delako, bere liburuetaz hitz egitea. Nere liburuetaz ez, beste liburuetaz. Zure gustoko liburuetaz. Bai, egia esan bai. Asteburuak asko du emateko oraindik, naiz eta nabari den, pixkanaka udaberriaren eta udararen hurbiltze horretan antzokietan gutxixiago programatzen dela, baina Oiana Maritorenak osatu digu nahi beste plan egiteko menua, eta menu hori ostiraletik abiatzen da estreinaldi batekin. Bai, eta gainan eretzat, estreinaldi pozgarria da, Xake Produkzioakek estreinatuko duelako Postatari gabeko gutunak, bere azken lana, eta gainera Tolosan bertan izango da. Leidorren arratsaleko 8etan. Nik ez dut oraindik ikusteko aukerarik izan, estreinalditxo, aurre estreinalditxo batzuk, eta lantaldetik kanpoko jendeak ikusi dut, eta oraingoz iritzi onak iritsi omen zaizkie, Kepa Errasti izango da aktore, Nere Ariz Navarreta ere bertan, eta Getari Etxegaraik zuzendu du. Eta gaia pixka bat kokatzeko, Mikel da protagonista, eta Mikel kartzelan egonda urtetan, eta kartzelatik ateratzeko ordu bete geratze omen zaio. Eta kartzelan egon den denbora horretan gutun batzu jaso ditu, baina gutun horiek ez zuten igorlerik. Eta orduan gutun horietako bat erantzuten hasiko omen da, eta hor hasiko da, bere bakarrizketa, baina bakarrizketa omen da. Oso izenburu ederra du, eta askotan hitz egin du izenburu hontaz, uste dut Kepa Errasti hemen duela hilabete batzuk urte eta piku egon, eta aurreratu zigunetik, edo akaso Xabi Ormazabalek Xake Produkzioakeko beste kideak ez, aurreratu zigulako, eta ostras, izenburua jakindara etxuen ditu gintuen, eta inoiz aritu gara ez, antzeslan batek, edo disko batek, edo abesti batek, harrapatzen zaituenean izenburutik hasi orduko, ero horrek ere sortzen dualako presioa ere, mantendu behar da zugan sortu duen hori ez. Eta gero uste dut gaina gutunekin eta, zeo zerror antzeslana prestatzen ari zirenean ere, hola bitxikeriak edo izan dituztela, kaso elkarrezketatzen badugu berriz ere, horri buruz ere galdetzeko aukera izango du, baina uste dut, emanaldia edo ikuskizuna beresia izango dela gauza askorengatik, bai. Tira, postatari gabeko gutunak, estreinaldia, Leidorren arratsaldeko 8etan, ostiralean, baina ostiralean badira, dagoeneko bidea egin duten eta bidea egiten jarraitzen duten bestelako emanaldiak ere. Bai, sexua, Andoni Mutiloa bere lan honekin bueltak dabil, Euskal Herrian zehar, eta orain txesan du, Araban sartuko zela, ez dakit orain arte emanaldirik izan ote zuen, eta Gaintzako Kulturretxean izango da ostiralean 7:00 eta larumatean Amurrioko antzokian atxaldeko 8:00.
Alderrai, hauek Donostian izango dira, Lugaritzen, Tartean teatrokoak, Mikel Martinez eta Sandra, ostiral eta larun batez atxaldeko 7:30. Eta dantza pixka bat ere ostiralerako badaukagu. Kuo, Santurtziko Serantesen eskainiko dute arratsaldeko 8:00 eta 3 dantza piezaz osaturiko emanaldia izango da, dantzaz konpainiarena eta koreografoak ere ezberdinak izango dira. Eta botako duten galdera, eta oso interesgarria iruditzen zaitea ze ondorio atera daiteken hortik ere, ea garai honetan, hainbeste teknologia eta inguruan dugun garai honetan, dantzak zentzurik ote duen galdetu edo horri buruz hausnartzera eraman nahi gaituzte lan honekin. Eta beste dantza ikuskizun bat, Rosas to Dance. Haure estreinaldia izango da, Gernikako Liceo Antzokian 8:00 eskainiko dena, eta Murziako Larruta konpainiak sortu duen pieza da. Eta kasu honetan, dantza garaikideko pieza gogoangarri batzuk edo garrantzitsu batzuk hartuko ditu oinarri, eta hoien inguruan, bidaia bat erakutsiko digute. T'estàs equivocant, proves pel bon camí correcte, sempre amb les mans, en blanc, sempre amb les mans. Araban murgildu gara sexuarekin, baina Jana Mariturenak enberekin konturatuko zinengo Juri, askotan egiten dugula Kataluniarako bidaia musikala. Bai. Ez dakit zer duen Oianak konpontzeko Kataluniarekin. Bai, esan gauza bera pentsatu dut gaur, bai? Abestia aukeratu dudan, eta esan dut, ez dakit zergatik den? Ez dakizu? Ez, zuk bai ala. Ideia badaukat. Hola! Gero esango didazu? Orain ez, ezta? Ez orain ez. Que sigui oceà. Esango nuke duela urtebete hasi zela, Kataluniako edo abesti katalanak jartzearen ohitura, Primavera Sounden egon nintzenean Bartzelonan. Ara. Bai? Ez dakit hortik datorren baina bai. Eta ze gertatu zen Primavera Sounden? Han gertatu zenan, itxegatu zen. Udaberriak eraman zuen da udaberriak ikar dezala. Udaberrian garata. Larun batean murgildu beharko dugu? Bai. Bilakatxe. Lanau muskizko probaleku Burdinolan eskiniko da larun batean 2 ordutegi ezberdinetan. Eguerdiko ordu batean eta atxaldeko 5:00. Eta H teatroak sortu duen lana da Burdinolaren funtzionamendua oinarri duena. Eta jende askok parte hartu du lan honetan eta parte hartzen du emanaldian bertan. 4 aktore izango dira, soprano bat, dantzari bat, pole dance dantzari bat, bideoa erabiliko dute, soinua eta revolta permanent kolektiboaren musika. Beraz, hola disiplina anitzeko ikuskizuna izango da. Irabazi, Jon Plazaolak estrenatu zuen duela gutxi lan berria, baina jarraitzen du irabazirekin ere Euskal Herrian barna, eta kasu honetan Bilbora Euskalduna Jauregira joango da, bertan izango baita larun batean, atxaldeko 8:00. Eta 2 dantza ikuskizun proposamen larun baterako. Topa, Kukai dantza taldearena, kalean egiten duten pieza hau, festa bat edo irudikatzen duena, Topa, izenak esaten duen bezalaxe, Hendaiako Gazteluzar frontoian egongo dira bertan, gaueko 10:30. Eta beste iparraldean eskiniko den beste emanaldi bat, Nola Double G. Azkaineko Saninazio Porzentroan 8:00, eta gai hauek askotan ikusten ditugu azkenaldian, bai dantza ikuskizunetan eta baita antzerkian ere gizontasuna, emetasuna, gizon, emakume pixkatorren inguruan, hauek ere dantza ikuskizuna eskainiko dute. Som la veu de la revolta, netes de la por i el do. Zer duzue orain? Ez dugu ezer esan? Baina begiradarekin gauza asko esan dituzu, eta streamingez ikusten gaituztenek ikusi ahal izan dituzte zuen bien aurpegiak. Konexio bat dago hemen. Tira, bai, ganderako ze plan dauzkago, Jana. Hauteskundetara joateaz gain, gauzak ezberdinak ere egin daitezke. Besarka da. Bide batez, gaur da azkeneko eguna posta bidez bozkatzeko. Baina posta bidez eskaera egin datzuen behar? Bai, baina bidali egin behar da. Bidali egin behar da, ados. Maiatzak 18 izan zen azken eguna, izan dik? Ez dakit. Bai. Baina gaur maiatzako 25 eta azkeneko eguna posta bidez bidaltzeko, eta gogoratu posta bidez bozkatzen baduzu, gero ez joan bozkatzera igandean, ze askotan gertatzen da hori. Bai? Eta gero nula konsideratzen da? Ez gero ezin duzu bozkatu, tardun egin duzu
Igandeko plana bozkatzeko. Jende askori gertatzen zaio begira. Izo, ederra da, 1926 urteko hauteskunde hauetan posta bidez bozka matea, eta diegun lehenago egin behar izatea, baina gero astebete berandago kontatuko direla zuen bozkak, naiz eta duela 3 aste eskatu hartzen duten posta bidez boto emateko eskubidea. Egia esan... Hori bai direla postatari gabeko gutunak. Esan honuke. Dira, baina postaz bozkatu edo ez bozkatu, baduzuela, bozka 10 minututan egiten da. Segundu baten Geroan, pixkate saltxan ibilenei baduzue hauteskunden inguruko aurreikuspenak egiten, eta tragotxo hartu, eta bestelakoak, hala ere denbora dago, denerako. Bai, adibidez, besarkada ikustera joan zaitezkete, Bilboko La Fundizionera txaldeko 7etan, dantza ikuskizuna da, Nerea Martinezek sortutakoa, eta kontemplazio eta isiltasunerako aukera ematen duen lana, ez dakit orrun bozkatu aurretik edo ondoren joan behar den. Baina, bueno, hortzi proposamena. Gazte, Ika teatroaren dantza ikuskizun hau, Lezon izango da txaldeko 7etan, asteburu honetan festa dira Lezon eta kontzertuak eta ere badaude larunbatean, eta dantzarako tartea igandean. Eta apirilaren 30 izan zen dantzaren nazioarteko eguna, eta dantzaren nazioarteko egunaren harira, igande honetan ospatuko dute 26. gala Victoria Eugenian eguerdeko 12etan eta atxaleko 7etan. Eta gala honetan urtero bezala dantzari ezberdinak arituko dira, estilo ezberdinetakoak eta hauetako batzuk aipatzearren, badibidez Lucia Lakarra ikusteko aukera izango da, Malanden baleteko dantzari batzuk ere bertan izango da, aukeran dantzatatea eduk irabazi baitzuen saria eta beste hainbat, beraz hortxe dantza proposamen hau. Aizue, proposamenak egin dizkizuegu, baina gaur gurekin kafe hutsa hartuko duen gonbidatua ere, dagoeneko streamingan ikusi duzu, ez dugu hemen pixkat spoileatu dugu, nolabait, baina tira, gaur saio hasieran ere esan dizuegu, nortzet horren, beraz, sorpresak egigirik ere etzegoen oianak aurkeztuko dizue jarraian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Spring dreamer, here's my song for you. I'll hold you as winter passes through. Sweet dreamer, this is my prayer for you. Don't linger, let us start anew. Xabin Fernández Zubiria, Legorreta, kazetari, sortzaile eta aktorea. Azkenaldian komunikabide askotan aurrez ikusi eta entzuteko aukera izan dugu, eta eskarmentua duela nabari da. Izan ere, urtetan sartu da gure etxeetan, uin edota pantaila bidez. Gaztea Irratiko Dida irratsaioari esker, edota Euskal Telebistaren bitartez. When the treetops sway through breezy mornings and everything was so sure and Orain dela urte batzuk irratian lan egiteari utzi zion, eta TAE antzerki eskolan izena eman zuen. Bertan dabil aktore ikasketak burutzen, eta ikasturte amaierako emanaldia duela gutxi estreinatu bazuten ere, ez da aurten estreinatu duen lehen lana. Martxoaren 11an, kanpora sartzen, bere lehen lana estreinatu zuen. Ausarta gainera, ez gai eta bizipen pertsonaletan oinarritzen delako bakarrik. Baita, testuaren idazle eta obrako aktoreetako bat, bera delako ere. Duela 10 urte jasotako dei batek bere bizitzan eragindako aldaketa eta bizipenak izan ditu oinarri. Seropositiboa zela jakintzuen dei hartan. Eta askotan izan du, hau guztia nolabait kanporatzeko gogoa. Dokumentalean pentsatu zuen momenturen batean, gidoiren bat ere bazuen, eta azkenean, oholtza erabili du horretarako. Oholtza eta laguntzaile onak bidelagun. Aitziber Garmendia izan da zuzendari, bere lehen zuzendaritza lanean, Sara Kozar aldamenean izan duelarik, eta Intza Alkain oholtza partekatzen. Elkarrekin talde ederra osatu dute eta hori ere transmititzen dute.
blues and her footsteps. Legorretan estreinatu zutenetik, Euskal Herriko hainbat herritan ibili dira dagoeneko, hain beharrezkoa den gai honi behar duen lekua emanez. Eta aurrerantzean ere, beste hainbatetan arituko dira. Guk ere gurean, tartea eskaini nahi izan diogu. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Xabin Fernandez Zubiria. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Ze polita, pixkat sensible nabil azken aldi honetan, eta holako sarrera batekin, ja. Bigun, hasiko naiz. Esan beharra daukat, niri ere Sprint Dreamer honek barrenak pixkate unkitu izkiala, Bai. Oso polita. Hau, eta oianaren ahotsa, eta bai, dena oso goxozi joan. Bueno, puskatu zure ahotsakin pixkat. Eskerrik asko, Ez baino zure ahotxare ederra da. Bueno, vale, a ver, Nirea ere pixkat horrela da, Nire ere irratian esan izan didate, zure ahotxarekin. Bai, orduan, bueno. Bueno, lehen galderanik egiten dut entrevista hauetan. Horregatik esan dut, Eta nahiko galdera erresa da. Galdetzen dizuegu kafe hutsa tarte honen protagonistoi, kafezaleak zareten, bai ala ez. Bai, eta bigarren kafezalea naiz batez ere. Irratian eta irratiz kanpo ere, baina esango dizut. Bai, gozaltzeari eman diot orain sekulako garrantzia. Lehen, orain urte batzuk ez nion ematen, eta orain nire momentuetako bat da. Eta bigarren kafe hori, bigarren horrek esaten dizu, oraindik lasai egoteko aukera baduzula, eta denbora duzula, eta horren zalea naiz. Eta bigarren kafe hori noiz hartzen duzu? Jarraian, igual, bai, gosaria luzatu. Hori da. Baita nik ere, eta azken aldian osnarketa bat izan dugu. Hemen bigarren kafean, ea ezote gauden laugarren kafearen ordutegien. Eta kaso bigarren kafearen ordutegira egin marko dugu salto. Bueno, bai, nire kasuan behintzat, zuen ordutegia ia laugarren kafea da. Nire ere bai. Bai. Nire ere bai. Bai, ikusten dut, bai. Tira da jarraituko du hausnartzen, akaso egokitu behar dugu bigarren kafeari gure bizitzetan, kafezaleon bizitzetan, zego Juri eta Oianak ez dute kaferik hartzen, dagokigun bigarren kafearen ordutegira. Izan daiteke. Galdeketa bat egin behar. Hori da. Ze ordutan hartzen duzuzuk, bigarren kafea. Eta gero bataz besteko bat atera. Hori da, bai. Eta ateratzen bazaigu 9:29 minutu, irratsaioen parrillen logika guztiak gautxi, eta orduan txabiatuko du. Bueno, beste aukera bada. Bueno, Xabi, nik zure ibilbide profesionaleko hasiera horretara jo nahi dut, pixkat kazetaritza mundu horretan nola hasi zinen, irratian asko kentzun izan zaitugu urtetan, ez? Esperientzia eskarmentu handia duzu bertan. Nola erabaki zenuen kazetaritza ikaste, argi zenuen? Nik ezakit noiz erabaki nuen. Nik beti esaten dut nire bizitza ez dela lerro zuzen bat izan. Eta askotan bidean agertu zaizkidala sorpresatxoak, ezustekoak, eta hoiek hartuz egin dudala nire bidea. Atzera begiratuta egia esan ez dakit nondik natorren askotan, eta aurrera begiratzen dudanean ere ez dut jakiten. Lehen arazo bezala ikusten nuen hori, Oiana, esaten nuen, ez dakit noan edo nora iritsi nahi dudan. Baina ikasi dut horrekin bizitzen ere, eta, bueno, polita ere iruditzen zait. Eta, bueno, azken aldean eman ditudan pausoak ere horren erakusle dira. Niri beti gustatu izan zait showa. Beti telebistazalea izan naiz, irratizalea izan naiz, antzerkizalea izan naiz, ez dakit, dena gustatu izan zait. Ola, showaren inguruan, ibiltza beti gustatu izan zait. Orduan, banekien horren inguruan egin nahi nuela zerbait. Eta bai, kazetaritza ikasten hasi nintzen, eta ordurako ja, gogoratzen dut, Goierri telebistan, Neronek eta beste lagun batzuekin praktikak eskatu genituela. Ja, lehen mailan, kazetaritzako lehen mailan, 17 urterekin, zenik abenduan egin dituen, Itziar Mojikarekin, bueno, beste lagun batzuekin, joan ginen, Goierri telebistara, mesedez, eskatzera, utziko gindutzen bertan, izaten eta zerbait egiten, eta utzi ziguten, eta gogoan ditut momentu haiek bereziki politxak, hasiera haiek. Bai. Esan duzunean ez, batzutan ez dakit nora noan edo, badirudiagian bizitzan euki behar dugula, ez? Bueno, mundu guztiak edo daukala hor bere lerro zuzen hori, zuk aipatzen zenun hori. Eta atera iten bagara horti pixkat, Bai. Nik nire burua beti ardi beltza bezala ikusten nuen. Eta gainera, bai, nire familian eta nire inguruan, nahiko, bueno, lerro zuzenekoak izan direlako. Eta ni pixka bat, inguruan ibili naiz askotan, eta bueno, batzuetan, ez da erraza hori eramaten, baina uste dut, bueno, urten poderioz edo, nire kasuan behintzat, urten poderioz, ikasi dudan zerbait izan dela, eta orain momentu honetan oso pozik nago nire kurba guzti horiekin. Esan duzu, betidanik showa gustatu zaizu, antzerkia ere horra aipatu duzu, eta taen izena eman zenuen. Bai.
aspaliti zenuen agian, agian aukeratu ingo dut berriz. Uste dut, momentu puntual batzuetan pentsatu izan dudala. Eta bai, antzerkia egin izan dut, zorionez, izan dut sortea gauzatxoak egiteko, baina ez hain modu serioan edo, ez? Eta bai, ikasteko gogo hori ere banuen. Pandemiak horretan ere lagundu dit. Pandemia eta gero behar nuen zerbait berria, eta esaten dizuan moduan, gauza ezberdinak probatzeko aukera izan dudanez, tamalez uste dut aspertu ere azkarrago aspertzen naizela, beste batzuk baino lehenago, eta orduan behar izaten dut argi berri bat edo zerbait, ilusio berriren bat tarteka. Eta tai izan da azken ilusioietako bat. Bai. Eta nahi txoritxo batek esan nik aipatu dut biografian, aurten bilan estrenatu dituzula, kanpora sartzen, eta taeko ikasturte amaiorako ere duela gutxi izan duzue, klauna egin duzue, eta nahi txoritxo batek esan dit, eta ez da mai, Bai, ikusle juntzen pertsona batek, klauna asko ezagutzen duen batek, ze ondo Xabin, aipatu dit, bai, eta horren esan neon, esango diot. Jo, sekulako ilusioa egiten dit. Joserra Fatxado zan, nire lankidea, eta esan zian, pila gustatu zitzaidan. Ara. Begira, Mairekin, egia da, ni oso klaun naizela. Edo izan naizela, edo uste nuela klaun nintzela. Serio hartu arte. Eta Mairekin klasean hasi garenean, klaunarekin konturatu naiz, ez dela ainarraza. Eta ez dela, nik berari esaten nion, claro, bera hasieran goratzen dut lehen klasean edo esaten zuela, hau oso anarkikoa da, klauna da, ez da formala, okerra da, eta gauzak, ezakit. Bai, oso libre, baina gero ez da inerraxa, eta Mairi esaten nio, eske frustrantea da, niretzat hau, askotan. Eta, asko erakutsi dit, klaunak ere, eta behin esan nion, nire psikologari zuri buruz hitz egin berri izan diot, ze klaunak gauza asko mugitu dizkit, nire barruan ere, eta lagungarri izan da, gauza asko ikasi ditut klaunari esker, baina uste bizitzarako ere erraminta onak ematen dituela klaunak. Zer herramienta esango zenuke adibidez ematen ditula, edo mandizkizula, edo manditzake? Begira, ni oso burukoa naiz, ezta? Buruz egiten dut lan asko, eta badakizu klaun batek burua aztu egin behar duela, eta askotan atera bertzara, zurian, horri zuri batekin holtzara, eta ni ez negoen ohituta horretara. Nire burua automatikoki hasten da zerbaiten bila. Eta orduan, ariketa hauek oso baliogarrak izan dira horretarako, ezta? Burua kanpoan uzteko, eta venga, sartu horra, eta nola ateratzen zaren. Bai, nik ere ikasleak ikusten dituzunean, baina ez dakit zer egin, baina ez du importa, atera, jungo da zerbait, baina batzuetan ez burura, ni ere oso burukoa naiz, eta zer egingo du, pentsatu, ez, lasai. Eta azkenan bizitzan ere konturatzen zara askotan horrela egiten ditugula gauzak, eta esaten duzu, paralismoa erabiliko dut, beste zenbait esparrotarako, eta pixkanaka ari naiz, ez naiz klaun 24 ordutan, baina saiatzen naiz, kanpoan ere klaun pixkat gehiago izaten. Zer dago klaunaren barruan? Jendeak kokatzen du segituan klauna, jendeak, gehiagi zauzen ez duen norbaitek, kokatu klauna, paiazoa bezala, barrea. Eta askok, umeek eta esaten dute askotan, tontoa da, eta ez da tontoa, da inozoa. Hori ere umeek askotan esaten dute. Bai, zer gehiago dago, askoz gehiago dago klaunaren barruan, eta klaunak ateratzen ditu besteen bat gauza, eta zuk aipatu duzu ez, terapeutari hitz egin diozula, zure klaun irakasleaz, eta uste dut klaunean ibilitako jende askok hitz egin digula hortaz, ez, barruaren astintzeaz edo. Bai, azkenean, zure barrua islatzen da, klauna zara zu, baina oso zu. Hau da, zu filtrorik gabe agian, ez da? Azkenean, hori da gure irakasleak ere guri erakusten ziguna, azkenean, Xabin, zure klauna zu izango zara, oso Xabin izango da, baina askoz ere askeagoa izango da, ziurrenik, eta hori da, nik uste dut atera dudan gauzarik garrantzitsuenetakoa, ez da? Ez dakit, klaun bat ez dezu aurkitu behar ez dakit non, ez zure barrura begiratu behar duzu, eta oso kuriosoa da, ez da? Nik esaten dizun moduan ni oso klaun naiz, orduan, gauza asko agian errazago topatu ditut nire barnean, baina nire ikaskide asko ez dira oso klaun edo eurentzako klaunaren mundua oso arrotza zen edo oso urrunekoa zen, eta gehiago kostatu zaie, baina oso ariketa interesgarria izan da ikustea nire ikaskide hoien klaunak nola sortu diren. Bai. Eskotan gero badago ez, mugak ez dira zurrunak, baina klaunaren eta bufoiaren arteko espazio horretan ez, klaunak badauka momentu bat emozioekin konektatzeko, badago abiedura galera bat, eta noski horrek sortzen du ere norbere barruan abiedura geldotze hori, publikoarekin konektatu, badago mundu oso emozionala klaunean, noski barreare, divertitze hori bada emozio bat, baina beste emozio batzuekin ere konektatzen du klaunak, ez da batzutan, pixkat, ez daukagula oso presente edo, Xabin? Emozioekin asko jolasten du, eta
emozioiek topera eramatearekin ere. Gure kasuan behintzat, zuen lankidea izan dugu gure irakaslea. Nik uste dut klaun irakasle onena izango dela baina beti emozioekin asko jolastu du gurekin, ezta? Eta emozioiek topera eramaten, eta gogorra da. Gu ateratzen ginen klasetik oso nekatuta, Oso nekatuta fisikoki eta psikologikoki ere. Oso nekatuta, baina oso polita izan da. Gogorra, baina esperientzia oso polita. Felt like stone, I heard the voices of friends vanished and gone. At night I could hear the blood in my veins, just as black and whispering as the rain on the streets of Philadelphia. Eta aurtengo beste estreinaldiarekin, abiatuko gara pixka bat, gainera kanpora atera hitza erabili duzu askotan orain sentimendua barrukoa kanpora, eta kanpora sartzen da izenburua. Nik aipatu dut momenturen batean, bururatu zitzaizula dokumental bat ere izan zitekeela hau, baina azkenean erabaki duzu antzerkira eramatea. Zergatik antzerkira? Bueno, uste dut taek zerikusi handia izan duela horretan, eta ilusio berri hori, bide berri hori, lehen aipatzen izuna. Baina, nik banuen kontatzeko behar hori. Askotan ari naiz orain kontatzen, baina nik orain 10 urte jakin nuen seropositiboan nintzela, eta nik nolabait hori modu natural batean eraman nahi nuen. Ez nuen eskutatu nahi. Ez nuen sekretu bat izan nahi berriz esku artean. Eta, ez nuen asmatu, eta urte guztioietan, momentu ezberdinetan pentsatu izan du, hau kontatu nahi dut, beti kejatu izan naiz, hemen gure inguruan ez dela hitz egiten gai honi buruz, orduan, zer horrek egin dezakezu zerbait, ezta? Eta horri, nik uste dut, telebistan lanean aritu nahi zenean, errazago jotzen nuela dokumentalaren ideiara, baina, gauza ezberdinak idatzitan ditun, zuk ondo esan duzun moduan, baina ez nekien ze forma emango nion guzti horri, eta, ez nekien ez da ere emango nion, amaierako forma hori, noizbait edo geratuko zen zirriborro batean. Orduan, nik uste dut oso lagungarri izan dela azken ikutu hori emateko, eta asko eskertu behar dio dela taeri, bai? Eta nola izan zen, zu jarri zinen gero harremanetan txalo produkzioakekin, eta nola izan zen prozesu hori pixka bat gero Aitziber proiektuan sartzea zuzendari bezala? Txalorekin harremanetan jartzea pentsatu nuen momentura izan zen agian gogorrena. Nik idatzitan ditun gauzak, baina nire kontrolpean izandako zerbait zen, etxeko erakusteko ere batzuetan nahiko lan izaten nuen, orduan, hau etxetik kanpora eramango dut, papel sorta hau, eta txalokoekin elkartu eta mai batean eseri ginen egunura, nerezat gogorra izan zen, sentitu nuelako 10 urtean nire esku artean izan zen hori, bazioala pixkanaka. Biera ura oso ondo joan zen. Nik, botxaka asko egin nuen, kontatu nien ere barruan neukan guztia, eta, bilera hori polita izan zen, eta eurek zeitun eman zidaten babesa. Eta esan zidaten, gu pres gaude, honekin laguntzeko, eta ikusten diogu bidea. Orduan martxan jarriko gara. Eta ni bilera hartatik atena nintzen pixkat zoratzen. Ez nekien oso ondo... Ez nekien oso ondo, oso galdutan nengoen momentu horretan. Ilusio askorekin hartu nuen, baina beldurtuta ere bai, ez? Nolabait esaten izun bezala, oso gauza pertsonala zelako baita ere, eta informazio ura anutzi nuelako, eta banekielako handik ere mugituko zela. Handik aurrerako guztiak oso politak izan dira. Dena ondo joan da, Aitziber sartu zen proiektura, Sarakozar sartu zen proiektura, Intzalkain, ni sinistu ezinik egon naiz hilabete guzti hauetan, tarteka gelditu eta pentsatu behar izaten nuen, ez? Niretzako Aitziber Garmendia oso pertsona berezia da, eta bere garaian uste nuen obra honi emango ziola behartzuen ikutua. Gerora ikusi dut, ala izan dela. Nik ez nuen drama bat kontatu nahi, banekien dramatik izango zuela, azkenean, nire historia kontatzen dut, eta argilunak izan dituelako. Baina nahi nuen pixkat komedia aldera jo. Eta horretarako aproposena Aitziber Garmendia iruditu zitzaien nire txalo konpainiakoei, Xabiri eta niri ere bai, niri galdetu zidatenean, uste nun bromatan ari zela. Aitziberrek irakurri zuen obra eta mezu bat bidali zidan eta esan zidan, sartuko zela proiektura. Eta ordutik lasaiago egin dut lo. Bai. Eta aldamenean Intzalkain duzu, klauna ere pixkat badauka, ez da? Bai. Oso humoregilea handia, bere txikitasunean, Lazkao txikien bertsoa kantatzen diot nik tarteka Intzari. Oso kuriosoa da nik Intza ezagutzen nuen, baina aurrez aurre berarekin inoiz egon gaben egon. Bere lana ezagutzen nuen, eta Aitziberrek proposatu zidan Intzalkain. Karo, oso kuriosoa da baita ere, ze Intzak gorpuzten duen pertsonaia birusa da. Giza immunoskasiaren birusa. Eta nik hasiera batean ez nuen oso ondo irudikatzen birus hori.
bueno, ez nekien emakumea izango zen, gizonezkoa izango zen, gaztea izango zen, heldua, momentu batzuetan nik begira, soroiz, bat ikusten nuen virus bezala, adibidez. Pentsa, 80. hamarkadatik, ja, pausatutako gizon bat, hor ja bere bizia egin duena, eta bai, patxara batekin, ez da? Ba, horrela izan ziteken. Aitziberrek aldiz beste ikuspuntu batetik ikusten zuen. Eta nik neskaren ideia ere oso presente izan dut aurretik ere, ze beti virus hau eta beti honen inguruan dabilen guztiak gizonokin lotzen dugun zerbait da, ez? Zergatik ez neska gazte bat virusaren paperean. Bueno, intza ezagutu nuen, eta orain ja laguna gara. Bai, oso denbora gutxian izan da opari bat. Bai, opari bat izan da intzarekin lan egitea, eta uste dut ez dagoela bera baino aproposagorik virus horrekin egiten duena egiteko. Momentu batean lehen aipatu duzu, ezta? Txalorekin hitz egin zenuen momentu hartan, zure, kontatu egin zenuela hori guztia, eta urte hauetan zehar, akaso ez duzula jende askoren artean partekatu, baina erabaki zenuen bi bazuek saioan adibidez hor partekatzea, baina horren aurretik beste pertsona batzuekin eta zure hurbileko jendearekin eta elkartu zinen, eta uste dut hori esan duzu askotan, kafe asko eta kaina asko hartu zenituela, ezta? Zergatik erabaki zenuen telebistan hori horrela esatia? Partekatzeko, antzerkian ja barneratu bat zineten, ezta? Bai, hori da. Pixka bat ikusi nuen, antzerkiaren proiektua bazioan aurrera, estreinu fetxa bat ere adostekotan ginen, martxoa hortzegoen, eta pixkanaka ikusten nuen, iristen ari zela momentua guzi honi buruz hitz egiteko. Eta, biek gazteuekeko aukera eskaini zidaten, eta egia esan oso eskertuta nago baita ere. Inigo Antxorregirekin lortu nuelako eroso egotea, eta esan diet, askotan, asko eskertzen dudala elkarrezketa hura, uste dut, entzute ariketa handia egin zutela nirekin, nik asko nuela kontatzeko, eta, ditu nintzela gauza guztiak kontatzen, eta beraiek oso ondo hartu nindutela, eta oso lasai atera nintzela bertatik. Ikusten nuen hori bazetorrela, kontatu beharko nuela, baina argi zegoen jende askorekin aurretik hitz egin nahi nuela. Ez nuela nahi telebistaren bitartez jakitea, nire gertuko pertsona horrek. Orduan, izan dira hilabete eta aste intentsuak. Antzerkia prestatzeaz gain, emozio guztia. Bai, oso emozionala eta ez dakit, oso ondo etorri zait, oso terapeutikoa izan da guzti hau niretzat. Ze pixkanaka arintzen joan naiz pixu guzti hori, eta antzerkiari esker, esaten dizut, bestela emango enituzken pauso asko eman behar izan ditut. Xabin, datorren asteko gonbidatuarentzat zuri eskatuko dizugu, galdera bat, oianak astean zehar galdetuko dizu, baina joan den astean gurekin izan zen Idoia Gereinuk ere bota digu galdera bat zuretzat. Kaixo Kuadria, kaixo Xabin, arratsaldeon. Nire galdera hauxe. Zure ibilbidean, Xabin, ohituta zaude, irratian, telebistan, entzuleak izaten, ikusleak izaten, baina zuzeneko begirada orain jaso duzu antzerkian zure historia berezi hau kontatzen ari zarenean. Eta horixe, nire galdera, zer jaso duzu zuzeneko begirada hoietatik edo hoien gandik? Zer jaso duzu edo ze sentsazio bizi izan duzu begietara begira aritzean? Txop. Oso galdera polita da eta eman dizkiot bueltak azken aldian honi ere. Ez da lehen aldia holtza baten gainera igotzen izena eta begirada horiek ikusi ditut, baina ez dira begirada berdinak izan. Nik irratian egon naizenean, telebistan baino gehiago, irratian badakizu, entzularekin agian gertuagoko tratua baduzulako, ez? Niri asko gustatu zait entzularekin gertutasun bat izate hori, ez dakit. Ez dakit, beti beharra izaten dut konexio hori edo eroso sentitu parean dagoenarekin. Antzerkiak hori ematen dizu 500 bider. Eta nik ikusten ditut jendearen begiradak, antzoki batzuetan gehiago eta beste batzuetan gutxiago, ezta? Baina adibidez aurreko astean Markina Xemenien egoteko aukera izan dugu, Uagon kulturgunean, oso kulturgune txikia da. Eta oso emanaldi berezia eta politia izan da, ze ikusten dituen euren begiradak momentu osoan.
oso obra emozionala da, gora bera handiak ditu, parrasko egiten du jendeak, baina tartekan negar egiteko gogoa ere sartzen zaio bakarren bati, ez? Eta amaieran ikusten ditudan aurpegiak, oso bereziak izaten ari dira. Eta batzuetan heltzen diot malkoari, eta beste batzuetan ez naiz gai. Heltzeko malko horri. Adibidez, estreinuan oso tinko egon nintzen, eta heldu nion, baina gero bestelako momentu batzuetan, ez dakit, espero ez dudan norbait ikusi dudanean, ez dut aztuko behasaingo emanaldian, ni orain 10-15 urte udalekuetara joaten nintzen begirale bezala, eta Azkoitiko ume festa bat etorri zitzaidan behasainera, ja 10 urte beranduago, koiskortuago helduak, eta antziren denak, eta argiak piztu zirenean, eta ikusi nuenean denak antzirela, ezin izan nion heldu, eta antxegon ginen negarrez. Baina oso momentu politiak bizitzen ari naiz bai, egia da. Zeona. Y tú que no ves que quiero seguir comiéndote a besos. Zederra esaten zenuen hori bizitzea, eta seguraski beraientzat ere, eta nik uste dut edozeinentzat aurrean duzun hori unkitzen dela ikustea ere, benetan ederra da. Zerbait esan nahi zenuen uste dut? Ez, abestiari buruz esan nahi nuen, urteetan ezin izan dudala osorik entzun abesti hau. Ze, nik uste dut Rozalenek abestia batera zuela, nik diagnostikoa jaso berritan edo inguru horretan, eta hintzen dena berrian ireza, eta Rozalenek hau abestu zuen, eta oso gertu sentitu nuen, baina negarrasko egin dut abesti honekin gaur egun aguantatu dezaket. Antzerkian erabiltzen duzue kaiola, eta ez dakit orain esaten ari zinen horrekin lotutakian, hasiera batean zu kaiola batean zinela ere sentitzen zenuen, eta hori da horrekin ere irudikatu nahi izan duzuena. Bai. Obran esaten dudan moduan, batzuk armairu bezala irudikatzen dute. Ni bere garaian armairu barruan egondakoa naiz. Eta kosta zitzaidan armairutik ateratzea. Eta diagnostikoarrek berriro armairura eraman nindun nolabait, ez? Eta orduan, irudikatu dut kaiola bezala, esaten dudalako, behintzat antzeko zerbait da, baina behintzat kanpoan dagoena ikusten duzu, entzuten duzu, usaintzen duzu, eta horrela sentitu naiz nolabait, ez? Ni neroni sartu naiz, kaiola horretan, ez nau inork sartu, baina uste dut pixkanaka konturatu gabe kaiola horretan egon naizela. Orduan jolasten dugu kaiola horrekin, askotan sartzen gara, ateratzen gara, birusa dago batzuetan barruan, beste batzuetan neroni nago eta birusa dago kanpoan, baina joku asko eman digu, ze adibidez pandemia ere islatzen da obran, eta pandemian ere kaiolak badu bere lekua, eta izenburuarekin era bateko lotura dauka. Hasieratik argi zenuen adibidez izenburua? Uste dut baietz. Uste dut hitz joko hori buruan ibili dudala bueltaka. Antzerki obra izan aurretik ere. Ez? Baina pentsatu dut asko guzti honetan, eta ni oso kalekumea izan naiz beti. Legorretan beti kalean ibiltzen den horietako bat izan naiz, eta oso kaletarra. Baina azken aldian ez naiz beste kalean egon. Konturatu nintzen etxean denbora gehiago pasatzen nuela, askotan eroso ere sentitzen nintzela, eta hitz joku horrekin. Askotan pentsatu izan dut, gu kalera atera egiten gara etxetik edo norabait sartzen gara, kalera joaten garenean. Zen nire lagunen artera sartzen nintzen, familiaren gana sartzen nintzen, babes horretara sartzen nintzen, eta etxera joandakoan batzuetan atera egiten nintzen mundu horretatik. Hortik tiraka, esan dut, ni egon naiz pixkat kanpoan, momentu honetan. Etxean bai, oso barruan sartuta, izkutatuta, gotortuta, baina erabat kanpo, nire jendetik kanpo, gizartetik kanpo, eta hau da beste ariketa bat, banoa, eta bisua da, banoaz, berriz zuen artera sartzera edo, ez da. Eta hori gustatu zitzaian, eta hortik dator. Gorbetako milaka historio, milaka Hemen elkarrizketa askotan atera da antzerkia edo dantza horrelakoak izan daitezkela terapeutikoak. Zuk ere esan duzu, zuretzat ere terapia bat izan dela. Eta sare sozialetan, kanpora sartzen begiratzen badugu Instagramen adibidez, badaude bideo batzuk non antzezlana ikusi duen jendeak bideotxo bat egiten duen, ez? Eta justu Antxon Telleriak esaten du momentu batean, emanaldi sendagarria da. Bai. Oso polita da gainera, hori esaten du gainera, bai. Kurioso da, virus baten bueltan erekitako obra bat, nola izan daiteken aldi berean sendagarria. Konturatzen naiz baietz, sendagarria ez dakit, baina lagungarria izaten ari dela.
oso kuriosoa da. Ze, bueno, segurenik virus hau oso arrotza egiten zaio ikustera datorren jende askori, bertuan tokatu ez zaiolako, zorionez. Baina bestelako historio batzukin lotzen du jendeak, eta ez da bakarrik immunoskasiaren virusa bertan agertzen dana. Bestelako gaixotasun batzuei buruz ere hitz egiten dugu, minbiziari buruz hitz egiten dugu, suizidioari buruz hitz egiten dugu, osasun mentalari buruz hitz egiten dugu. Nik uste dut azkenean bakoitzak hartzen duela beretik pixka bat eta danontzako dela lagungarria. Eta bestalde, virus honi, ez dakit beldurra, baina errespetua badiogu, ez da? Eta hitz hauek entzuten ditugunean, IESA, seropositiboa, GIBA, VIH-a, beldurtu egiten gara. Konturatzen naiz, jendea ere nahiko beldurtuta edo etortzen dela antzokira. Batzuetan behintzat, eta gero jendeak ere esaten didalako. Eta aldiz ikusten ditut askoz lasaiago ateratzen direnean, ezta? Eta hori da injustu guk lortu nahi genuena obra honekin. Sendagarria da agian hein horretan. Sartzen garelako agian aurriritzi batzuekin, beldur batzuekin, eta tentsio puntu batekin, baina azkenean batek aurrekoan esaten zidan, Jesus, bukererako laguna ere egin naiz virusarena, maite dut pixka bat virusa. Hori lortu balin badugu, ja sendagarria bada. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, ikasten zen garaitzea, maitatzea, ikusi Ez dut nahi aukeratu abestio, baina orain idatzi dugu Janire Arantzabek esan ez, ai, Xabin eskuminek majísimo. Ai, Janire. Zu bai majísima, Janire. Esango nuke. Xabine bai, Esango nuke, baina beste altxortxiki bat. Majísimo. Topatu detena. Eta, oso presente dagoena gainera Janire gure obran, eta uste dut gainera ematen diola behartzuen puntua, plegua bestiak. Eta zen baja. Eta gaina goierritarra. Eta eske gauzazko ditu, altzagaratekoa. Etxakomukoa. Etxakomukoa. Aipatu duzu jendeak beldurra dula, ez? Batzutan ere ez jakintasuna aipatzen zenuen giba eta IESA ez du ezberdintzen askotan, eta datu asko daude esaten dutenak, adibidez, jendeak jakiten duenean, bere lanean badagoela norbait IESA duena edo, 125 edo, adibidez, aldatu egingo luke, edo eskatuko luke aldaketa bat, edo zure seme-alabak inguruan norbait baldin badauka, ere aldatu egingo luke jendeak. Orduan hor, ez jakintasun asko ere badago. Antzerkia egin duzue, pentsatu duzue nola baitere hori guztia, ez dakit eskoletara, beste formato batean edo hurbiltzea edo? Pentsatu dugu, bai, eta sortzen aritu garen denbora horretan taldean askotan hitz egin dugu. Eta ez dugu izten aterik. Ikusiko dugu aurrerantzean konturatzen ari garena da, interesa bai pizten duela, eta gazteen artean beharrezkoa ere badela nola baita, ezta. Ni azken aldian, gazte jende askorekin ere ari naiz gaiari buruz hitz egiten, eta bakarren batek esan dit ez dakiela zer den entzunda daukat, Xabin, entzunda daukat, baina ez dakit zer den. Eta gaizki sentitzen dira agian, eta hori ere ez da kontua. Gauden egoeran gaude, gaur egun egia da, giba oso presente dagoela, eta egunero ari dela jendea infektatzen, Euskal Herrian, ez nahi dut ez dugu urrutira joan beharrik, baina ez dugu horretaz gehiegi hitz egiten. Gazte horiei hitzaile informazio hori iritsi orain arte. Nik esaten diet ez larritu. Zen ni ere orain konturatu naiz beste zenbait gaixotasunei buruz ez daukadala informazio hori, zorionez ez daidalako gertuan tokatu. Orain jende asko irekitzen ari da nirekin, ez? Edo nik bi bazueken kontatutak gero erreakzio asko jaso nuen eta jende ireki da nirekin. Eta esaten izun moduan konturatu naiz oso ez jakina naizela beste zenbait gauzetan. Orduan, normala ere bada. Ni orain 10 urte oso ez jakina nitzen guzti honetan, eta ni asko beldurtu nintzen, eta negarra asko egin nuen, eta heriotzarekin lotu nuen momentu jakin batzuetan. Beraz, gertuan tokatu etzaion horrek ez jakitea, normala ere iruditzen zait. Orduan, ikusten dugu interesgarria dela gai hau jorratzea gazteen artean, baina ez bakarrik gazteen artean, ze helduak ere modu igualean gaude. Eta, gure asmoa da, Euskal Herri guztia zapaltzea, eta batez ere, herri txikiak ilusio berezi egiten didate. Gaur bertan jakin dut, Hernialdeko festatan egongo garela. Begira? Abuztuan. Gabiriko festatara ere joango gara. Eta niretzako dira plaza bereziak. Herri txiki hoietan, nik
titiriteroak bezala sartuko naizelako. Virus hau ez da inoiz egon hemen zure herrian, eta guk ekarriko dugu lehen aldiz virusak abirira. Albotea bengoz, eskatu dezuna. Albotea bengoz, espero dezuna. Albotea bengoz, merezi dezuna. Albotea bengoz, esan nahi dezuna. Aipatu dituzu Gabiri, badaki Donostian ere uztailan izango zaretela, badituzu emanaldiak dagoeneko itxita, kontatu, ez gaina gu ja aste gutxi ditugu hemen, eta udakoak zuka esan ditzakezu, ja, hola jendeak ja burun eukiko ditu. A ber, behiratu behar ditut, nik ere, baina, bai, pixkanaka ari dira ateratzen, bai, hola, plaza haundia Donostiko hori dugu, bai, Antzoki Zaharrean izango Amairu, 16 horretan uste dut aste. Lau egun jarraian, Amairu, 14, eta 16, nik ez dakit nola egin behar dugun. Hori, baina niri hori esan zidatenean, pixkate, beldurrez hartu nuen, oian, agian zu ohituago zaudelako, baina, Pentsa. Lau egun Antzoki Zaharrean, bueno, egingo ditugu. Eta zabalduin behar da egia da, eta sorteko gara, Donostian udan, esan behar da askotan euskarazko hainbeste eskaintza ez dela egiten, beraz, bete egin behar dugu. Venga, ba. Eingo dugu kanpaina orduan denon artean, eskerrik asko beharko dugu. Lau egun eta uztailatik 13 16era, arratsaldeko 8etan izango gara Antzoki Zaharrean, eta gero abuztuan bi geldialdi horiek egingo ditugu festetan, Gabiriko festetan eta Hernialdeko festetan izango gara oraingoz behintzat, ez dakit agian besteren bat lotuko dute, baina oraingoz hauetxek ditugu. Gero ja urrian Ataunera joango gara, Azaroan Mutrikura, Benduan Azkoiti, Oiartzun, bueno, pixkanaka ere ari dira ateratzen, eta bakarren batek bere herrira eraman nahi badu, jartzeko gurekin harremanetan, eta zu, eramango dugu kaiola behar dan lekura. Bai. Barratxaldeko 6ak gertu ditugula, Xabin Fernandez agurtu egin behar dugu, baina tira, udarak eman dezala asko hitz egiteko, akaso ez da egite izango dugu zar kontatua beste saioetan ere etxe honetan eginako bideo horren inguruan, eta etorkizunean aitzaki berriak bigarren kafea hartzeko. Ez dakite laugarren kafearen orduan, ala bigarren kafearen orduan izango. Behar dan orduan etorriko nahi zindu, behar izan ezkio, kafe hartzera. Xabin Fernandez, mila esker. Zuei, gomitagatik. Oiana Maritonera genbe, datorren ostegunera arte, Goiuri zu bihar arte, entzule, zuere bai, bihar hemen, labak eta postean itzordua. Orain informazioaren ari, hemen naiz irratian, aio! Hauakari balego, arna sartuta, ititotzeko, inoiz, zetzarela, lugabe aurkitu, inoiz, zauriak zeuden lekuan orain, kulturan garriz balego. Kantonekin plegu bibak, esan ezin, eta bihar, bibaktarrak eta esan ezintarrak ezagutzen ditugu. Biharren anonimotasunean ezin asko gehiago jakin. Izan ondo, bihar arte, adio. Orain bai, agur. Keep calm and bigarren kafea.